Gaurko elkarrizketa Garikoitz Lerma Usabia garekin izango da. Garikoitz Donostiko BCBLen ikerlari eta talde zuzendaria da. Eta ez bakarrik ikerlaria, baita ere komunikatzaile bikaina. Beraz, gaurko elkarrizketa asko gozatuko dugu. Garikoitz ongi etorria bioklogia podcast honetara, hemen zientzia eta gizartea eta beraien arteko harremanak aztertzen ditugu. Eta, zu zientzilari, ingeniero, baina baita ere neurozientzilari zara, Donostiko BCBLen. BCBLen kognizioa, ez da, ikertzen da. Behar bada hasi gaitezke hortik, zer da kognizioa? Batez ere hortara dedikatzen gea. Berez izenean dauka lenguaia, kognizioa eta burmuina. Eta hasieran bazeuden ikerlariak burmuinetzun eta etzutena begiratzen. Bakarrikan pertsonan kondukta begiratzen zutena. Baina orain ja beti begiratzen dugu burmuinak nola sortzen duen gure izakera edo gure kondukta eta arlo ezberdinetan. Batez ere lenguaia eta irakurketa eta horrela, baino kontzientzian egiten dugu lana baita ere, edo memorian, edo beste arlo batzutan egiten dugu lana. Eta gaitasun kognitiboak zeintzuk izango litzateke? Erantzuteko oain egiten egian konversazio hau, kontzientek egiteko nizurekin hitz egiten izirat ulertzeko eta reakzionatzeko, hori da, berez kognizioa edo. Eta, erabiltzen dituzue teknika pilo burmuinaren funtzionamentua aztertzeko, egora ezberdinetan, jakiteko adibidez lenguaia hizkuntza zelan funtzionatzen duen, eta gure burmuinak edo guk gizakiak egiten ditugun gauzak aztertzeko. Aipatuko ditu adibidez resonantzia magnetikoa eta beste teknika batzuek eta zelan funtzionatzen dute eta zer egiten dute eta zer dakigu hauei esker? Galdera oso da, porque neurozientzitaz hitz egiten danean, hastea daukagu xagutatikan edo molekulatatikan eta soziedade artea, ezta? Eta guk lan egiten dugu normalian osasuntsu dauden pertsonakin normalian baita ere egiten dugu bizirik dauden pertsonekin. Ez dugu tximukin lan egiten, ez dugu egiten normalian hildako pertsonekin, esperimentu batzuk ere egin izan ditugu. Orduan, oso zaila dana da, bizirik eta normal dagoen pertsona bati ez inbasiboki burmuinan barrontze pasatzen nahi dan ikustea, ezta? Porque esperimentu asko egitea dauzkago, denbora neurtu nizurik galderatzuk egiten dizkitzut, eta ordenagailuan aurrian ikusi ze azkar edo poliki erantzuten dituzun gauzak, otzen bat hitz dakizkitzun, edo hitz bat aldatzen balima dizut zure burmuina nola berandugo erantzuten duen, hoi dia esperimentu konduktualak esaten dugunak. Baina gero ikusi nahi dugu kondukta horren burmuinak nola implementatzen dauen kondukta hori, ez da? Zergatikan berandugo erantzuten duzu hitz bat oso ezaguna denean o ez ezaguna denean. Eta hortako dauzkagu teknika ez inbasiko hauek, neuroimagineko teknika ez inbasikoak, ez da? Nik batez ere egiten dut lana resonantzia magnetikoakin, eta bi klaseetako resonantzia magnetikon bentajatako bada, zu programatzia daukazu gauza ezberdin asko ikusteko. Orduan gu ikustea daukagu zure burmuinan argazki bat, ikusteko nola dagoen oraintxe, eta igual 5 o 6 minutu pasako dut irudi bat hartzeko. Eta orduan hor detaile askokin ikusiko eta ber nola dagoen zure burmuina, edo zati bakoitzak aber ondo dauden, edo ze tamaino daukaten, edo lo que sea. Eta gero, oidea estrukturalak esan dugun, eta estrukturalak era askotakoak daude. Baita ere ikuste dauzkagu zure burmuineko kableak nundi nola dihoaztin, eta ber ondo dauden, eta ze karakteristika dauzkaten. Eta oidea hartzen duzu irudi bat, baina denbora asko pasatzen duzu. Eta gero bestia izango litzake funtzionala, resonantzia magnetiko funtzionala. Hor ikusten egia da, nik zuri
tarea bat jartzen dizutenean, zure burmuinak nola reakzionatzen dauen, esango genuke, ez da? Eta hor, igual, 2 segunduro, edo segunduro, edo 3 segunduro, hartzen dut zure burmuin osoaren beste irudi bat. Eta hor gauza ezberdinak ikusten egia. Guk hartzen ditugun neurriak normalian dia indirektoak. Esango bagenuke, nik guain aiban naiz nire besoa mugitzen, energia gastatzen ari da, eta orduan odola bidaldu beharra daukat energia berriztera, ez da, muskulretara. Burmuinan antzeko zerbait pasatzen da, eta nik erabiltzen nahi balima naiz, ez begik itxite balima dauzkat, ez dut ibiltzen nire burmuinan atzeko partea, irikita balima dauzkat, martxan ari da, ez da. Orduan, hoi resonantzian barron egingo bagenu, begik itxi, begik iriki, begik itxi, begik iriki, ikusiko genuke nola itxita dauzkatenean, odolez da juten oxigenoa ematea, o lo que sea, energia ematera, eta irikitzen dituztenean, juten da, eta alden egiten du. Orduan, gu nerutzen dugu, behin gastatu ondoren odola juten danean eta alde egiten dunean, bere propiedadeen ferromagnetikoak aldatu egiten dira, eta hori detektatzea daukagu. Orduan, resonantzia magnetikoak ematen digu, azteko, inbasiboa da, pertsonai barrun ikuste daukagu, detalle espazial nahiko handi ematen digu, porque 2 milimetroko zatik ikusi ditzakegu, baino oso mantsoa da. Begik itxi eta begik iriki tarte hortan detektatzeko, igual 10 segundu baino gehiagoko reakzio bat dago, ezta? Orduan, segun ze aztertu nahi dezun, ez luke balioko. Behar dugu, teknika bakoitza erabiltzen da, ze aztertu nahi dezunan arabera, eta normalen alderantziz izaten da. Zu teknika baten esperto izateko inbeste denbora nola behar dan, behin teknika baten esperto zenean, asmatzen dituzu, zuk interesa dauzkatzun gauzak, baino horrekin erantzutia daudenak, ezta? Hoi izango litzake resonantzia magnetikoa, resoluzio temporala oso mantsoa, baino espaziala altua, eta kontrako izango litzake magnetoencefalografia, adibidez. Hoire BCL-en badaukagu, Espainien 2 daude, magnetoencefalografiko makinak, eta guk bat daukagu, eta hor, milisegunduko temporalki, oso zehatza da, temporalki, baino espazialki ez, porque zu eizean neurtzen zure burmuinak neuronak aktibatzen dianean nola korrente elektrikoak mugitzen nahi dian, kanpo magnetiko alteratu egiten dute, eta kasko bat jartzen dizute, eta orduan esan dute, más o menos hemen atzeko parte hontan, edo aurreko parte hontan, aktibazio bat detektatu dugu, o aktibazio aldaketak, o lo que sea. Oso azkarra, baino espazialki ez oso ondo ubikatua. Teknika guztik aidea hobetzen, bai espazialki eta bai temporalki hobeoak eta azkarragoak izateko, baino danak dauka bere espezialitasuna, o zertan dian hobiak edo txarragoak. Eta magnetoencefalografien kasuan, hor bai egian neurtzen neuronan aktibidade elektrikoa zuzenean, ezta? Neuronak egiten dute, spaikin esaten dana, oso azkar aktibatu, desaktibatu, aktibazio horrek, hoi bai dala zerbait egiten naizea, neuronak lan egiten nahi dira, eta detektatzen nahi naiz. Gure kasuan esan dizuten bezala da, odola juten ondoren, bada, segunda o tercera derivada, ezta? Urrutiego da hon aktibazio bada. Orduan, hoi dia, bi makina abantzatunak eta garestinak eta hobenak dauzkaguna, baina gero teknikaz gehiagore badauzkagu. Adibidez, elektroencefalografia, hoi jende ikusiko zuen da beste piztinako gorro bat, kable pila bat ateratzen zaizkiona, eta hor da, aktibidade elektrikoa generatzen dena zure burmuinen aktibitateak, baino kortezan, ez da? Orduan, ez da magnetoencefalografia bezain precisoa, baina funtzionatzen du, segun ze jakin nahi dezun, eta baita ere, espazialki oso orendikane espezifikatuzun gutxigo dauka. Igual burmuina banatzea daukazu 8 partetan, eta esatea daukazu aurrien, atzien, ezkerrean, eskubitan, erdin, edo baino asko zeren merkegoa da, eta ematea daukazu guk orain hemen
hitz egiten egin bitartean, EEG, encefalografia, esperimentu bat eukiko genuke. Porque diamakinak kaskoa jartzen duzu, normalian jartzea gehiago kostatzen da, porque hilea eta kentzeko erabiltzen da pasta bat bezala, konduktantzia mejoratzeko, gel bat bezala, eta gero burua garbitu behar dezu, baina hemen egitea eukiko genuke. Beste makinak, aina hundik eta sensibleak eta ezin dia mugitu. Dia monstro batzu dia, eta oso sensibleak. Egon behar dute kaja metaliko baten barrun interferentziak eta ebitatzeko, eta anekdota txiki bada, BCBL-en jarri zutenean resonantzia magnetikoa azpin garaje badau. Eta kotxe bat aparkaduta zegon edo ez, mugitzen egiten, resultatu afektatu egiten zitzen. Aldatu egiten zitzen. Eta orduan BCBL-ek resonantzien azpiko 3 edo 4 plazak erosien behar izan duzitun, interferentzia horiek ez edukitzeko. Orduan diamakina monstro batzuk, eta orduan dana dauka, inglesez trade-off esaten dana, ez da? Bentajak, desabantaiak, aukeratu behar duzu segun zer nahi dezun, zer teknika erabili nahi dezun, edo... Eta, orangoz, 3 teknika zitzen dugu, beste teknika bat erabiltzen dana da, FNIRS, eta hori da, batez ere ume txikikin erabiltzen da, porque egiten dana da, ume txikidia jaio berdik bai, beste kasko bat da, eta elektrizidea neurtu partez egiten zaiona da argia, infrarrojoak bidali buru ezurretikan, horregatikan ume txiki batek askoz ere finagoa dauka eta argia gehiago sartzen da, heldu batean baina, ez da, horregatikan erabiltzen da asko umeekin. Eta orduan rebotatu egiten du, eta zure burmuina segun zer egiten ari dan, odolakin balima dago, odoli gabe, pentsatzen nahi balimaz, erabiltzen nahi balimazea parte hori edo ez, rebotatzen du argi gehiago edo gutxigo. Eta orduan hori da beste neuroirudi tipo bat, ezta? Berdin esan duguna, umeak begik itxita edo egite balima dauzka, kortex occipitalean, ezberdintasunak neurtuko dituzu. Ikusteko erabiltzen dugun kortexaren aldea. Hori da, beste teknika bada, baina baita ere basatzen da, odola juten dala erabiltzen dezun parte hortan. Eta hau, dula 100 urte eta piko zakurrekin eta ezagutzen dan gauza bada, Osea, guen dela aspaldiko zientzilarik ja bazekiten hori. Baina, hori ez invasiboa, oso invasiboa litzateke, ez da. Burmuina iriki behar izatea ikusteko aktibitatekan nabaridan edo ez. Orduan ikustet, abantzeik handinetakoa da, ez invasiboak dira, eta ezin pertsona daukala juteik gauza egite magia bezala da. Beraz alde batetatik daukagu nolabait apurtxoet metabolismoa, hau da odola, oksigenoaren kontsumoa, eta horren bidez jakin dezakegu zein garuna burmuinaren zein alderdiak erabiltzen ari garen. Gero beste alde batetatik elektromagnetismoa horrek kanpo elektromagnetikoak aldatzen dira, gure burmuian daukagun zelulak elektrizitatea erabiltzen dutelako bata besteekin hitz egiteko, beraien artean informazioa bidaltzeko, hartzeko eta baita ere gestionatzeko, ez da? Eta hori aldatzen du kanpo elektromagnetikoa. Guk baita ere erabil dezakegu kanpo elektromagnetikoak gure burmuiaren zereginak aldatzeko, hor baita ere dauz teknikak hori lortzeko, ez da? Nik hortaz ez dakit asko, baina hori problema da dendatan saldutan egiten dituztela. Mejoratzeko ez dakize. Biohackerrak eta hortan dabiltzate jolasten. Nik ez sinisten horretan, ez ikusi oraindikan inungo teknikarik alrebes funtzionatzen duenikan. Bai lan egiten nahi da neurofeedback izena duen beste tekniko batekin, eta hori da ni balimagia gauza batzetan entrenatzen da, depende burmuineko ze parte aktibatzen dan, eta hori gauzak beste erabatera egin, eta ikusi burmuineko ze parte dian aktibatzen horretarako, baina beste klasete batetako esperimentu dira. Utziazu gauza bat esaten lehen esan duzun elektrizien ati dana. Neuronak elektrizidade aldaketa egiten dituzte, baina komunikazioa kimikoa da. Ez da elektrizidadea pasatzen neurona batetikan sinapsitan, bakarrikan
aldaketa kimiko bada neuronan artean. No, elkarrizketa handi bat egontzan dula urte asko, abertzen izango litzatekeen, eta azkenien da bai berak aktibazioa bidaltzeko elektrizitatea erabiltzen dute, baina gero komunikazioa sinapsitan kimikoa bakarrik da. Beti, beti kimikoa. Bai, elektrizitateik ez da aldatzen. Ez da pasatzen, ez da voltai pasaketa. Neurona batetik bestera ez. Dana da kimikoa, eta horrek lehen hitz egiten egon gez. Esan diazu nola paper bat berriatea dan, neurona klase asko gehiago topatu dituztela dana, niko iznakin, baina bai dakitena da, deskubritzen nahi diala, sinapsitan mugitzen nahi dian kimiko hauek, milaka daude baitare. Eta orduan, depende de ze momentutan nola ze jandezun, ze guzki ez dakize, danak aldaketak sortzen dituzten burmuinen barru nola komunikatzen dan. Orduan, hau da betikoa, gerogota gehiago jakin, gerogota gehiago kontatzen ez dakigula, eta ze efektu ikitzea daukaten zure komposizion aldaketa hauetan, oraindik ez dakigu, eta segurunik ere, gaixotasun askon atzetikan daude nola metabolizatzen dian kimiko hauek, hor pasatzen dianak, eta oraindik asko aztertzen nahi diana. Nik ontan ez dut lanik egiten, baina beste lanak ikusitakoak irakurtzen dituzut, ez dut joa. Porque hoi esan beharra daukat, oain hitz egiten egia sinapsi bat, neurona batek igual 10.000 sinapsik dauzka, guk 1.000 milioi neurona dauzkagu, eta guk resonantzia magnetikon begiratzen duguna, 20.000-50.000 neurona batera zer egiten duten da. Orduan, eskala bakoitzan, eta orduan guko erlazionazioa badaukagu konduktakin edo ezagite euskaraz nola esan, gu nola portatzen moldatzen gean, baina neurona bat begiratzen dutenak, ezin dute, hoi ezin da ligatu pertsona, maila asko daude, eta maila bakoitzean gauza batzu dakizkigu, eta nik uste dut ondorengo aldaketa handia egongo dela, hobeto lotzen hasten ganean maila ezberdinetako azterketak, ezta? Hor lana izugarria da etorriko dana. Bai, aipatu dezagun, 10.000 konexio, 10.000 sinapsi, neurona batek euki ditzake, 10.000 inguru, izugarrizko lagun pilo dauka neurona batek, ez? Burmui barruan, hori pentsatzea apurtzuet harrigarria da. 10.000 bider 1.000 milioi, imaginatu ze kombinatoria posible ateratzea dagoen hortikan, ez da? 1.000 milioi neurona gure burmuian, eta beste, gutxi gora bera, beste 1.000 milioi inguru neuronak ez direnak. Bai, hoi da beste asunto bat oso garrantzitsua, gerogota gehiago garrantzi hartzen nahi dana, porque kognizioan eta ikusten nahi da, orain urte ustezan neuronak ziala inportatzuten bakarrak, eta beste ziala de soporte, eta burmuinak zegetekin eki behar ditu gauzatzuk ez duten ezer egiten, ez daka sentido hondikan. Hori naturaren aurka, naturaren efizientziaren aurka doa. Balima daude, zer batetik izango da, segurunik ere. Eta legoten entzuten genuen, gure kanpoak edo zientifiko arloak neurozientziak izena du, eta izena ere gezki dago, porque ez du neuronataz bakarrekan, eta gliakin ze pasatzen da, eta bestekin ze pasatzen da, izena ere burmuin zientzia o detu barko genioke, eta ez neurozientzia, porque es muy neurocentriko, ez da, hoi aldatin beharko litzake. Baina, gerogota ikerketa gehiago daude, erakusten dutena, informazioetan ere, gliak eta ere, zer nola afektatzen duen. Eta bat ni asko gustatzen zaitena da, neuronan artean bakizu Hebbian learning, kasketa Hebbianoa, ez dakit nola esan bada, erabili, nola da, o lo usas o lo pierdes, no? En memoriak eta guk egiten deguna, gerogota gehi erabili, gerogota konexio fuertego dauzka, gerogota gutxiko erabili, konexiorik igual apurtu ingo dia, porque zergatik anuki konexio bat, ez balima dauka utilitaterik. Zer eginik ez balima dauka,
Eta erakusten da baita ere, bueno, gliak egiten duten gauzetako bat da neuronan aksonetan mielina jarri. Eta orduan, hau oso garrantzitsua da. Zuk mielina galtzen hasten balimazea, pixkanaka ezintzea mugitu, porque burmuinetikan, adibidez, hanketaraino seinale emateko oso azkarjun beharra dauka, koordinatuta egoteko, eta hori da ez da. Hori da, elektrizitate kableen atzea, daukaten plastiko hori, mielina izango da... Plastiko hori izango litzako bezat, eta mielinerik ez balima daukazu, mantxoegi juten da funtzionatu alizateko, bai? Orduan, gerogota mielina gehiago, gerogota konduktibitate hobeagoa, orduan azkarrago daukazu mugitzek, eta pertsona bezala hau esaten dute, adibidez, Messi horrelako deporteko oso krak hauek, gauzetako bat izatea daukana da, beak ikuste omen duten mundua, gu ikusten duguna baino polikigo. Gu ikusten dugu baloiak inola egiten dula, baina berak igual ikusten du normal. Eta hori baita izatea dauka, mielina gehiago daukate, hori entrenatu egiten da, baina genetikoa da baita ere. Orduan, entrenamentu asko egiten dezunean, esaten egin mekanismo honegatikan, gliak jartzen dizute, mielina gehiago erabiltzen dituzun, orduan, entrenamentuetako parte bat hori da, gero gota komunikazio efektibo eduki neuronon artean, eta baita ere mielina alzheimerekin lotuta, ez da? Mielinaren galtzea dirudienez erlazionatuta dago beste neurodegeneratibo gaixotasun askokin dago lotuta, naiz esperto bat Alzheimerren, eta hauetan bidez leukodistrofia bat hori da, azte zehala galtzen mielina, eta degeneratzen juten zea, gaixotasun degeneratibo asko horrelako dira, beste batzuk dira, neurona hiltzen hasten diala, edo... Aipatu duzun gaixotasun hau, leukodistrofia, zein da? Zer da ondorioa? Ezintza mugitu. Aztentzea galtzen zure funtziok motorreak, fisikoak, eta baita ere kognitiboak, ezin dezu interaktatu, ezin dezu hitz egin, ezin dezu... Genetikoa da? Genetikoa da? Bai. Gaixotasun genetikoa da, eta baina horrela esplikatzen da, ez da? Orduan oso garrantzitsua da, eta hori gabe, ez gara pertsonak. Orduan daukagu hor glia zelulak aipatu dituzu, astrozitoak glia zelulak dira, eta hauek mantenimendua, baina baita ere, burmuineko immunologian laguntzen dute, garapenan, hainbeste zereginak dauzkate, orain arte nolabait izan dira kume motzak, ez da? Ez ditugu ikertu asko, baina orain hori aldatu zoa, ez da? Bai, nik uste, orain arte ez diala oso sexy izan, eta zientzian, azkenian, gauza sexik egin behar dira dirua lortzeko eta ateratzeko tokitan, eta hori dana, baina hain garrantzitsua, beste dozin gauza bezain garrantzitsua dira. Guk ez dugu ezer egiten horrekin, baina gu bakarrikan ikusten dugu nola burmuinen parte ezberdinak lotuta egotea daukaten, eta gu bai gehan nahiko neurona zentrikoak esango nuke ikusten dugu korteza grisa edo kortexa, eta txuri dana ikusten dugu konexioak bezala. Gure erramintak ez digute gehiago egiten uzten, ez da? Baina zentro asko daude, espezialista daudenak gilian edo... Claro, hor daukagu, nolabait behar bada zatitu dezakegu burmuina, mielina, hau da, alderdi zuria, ez da? Eta alderdi grisa, ez da? Eta grisa izango litzateke bai kanpoko aldea, kortexa, prozesamenduak eta behar bada zuria izan daiteke nolabait errepideak, komunikazio, hori nola... Guk hola laburtzen dugu. Grisa ez da korteza bakarrikan, baita ere subkortexan, hipokampusa edo talamoa edo amigdala, oike neuronak dira, baina ez daude kortexian, daude burmuinan barrun, ez da. Guk bai egiten degula, horrela simplifikatzen dugu, gure teknikak horraino iristen dialako, baina askoze gauza gehiago daude horrerdin, eta espero dugu gauzak gehiago ikusteko almen edukitzea. Adibidez,
pasatako urtean hasi ginen gu, beste toki batzutan gehiago egiten zuten, baina hartzen angiogramak hartzen ikusteko nun dauden burmuineko arteria guztik eta bena guztik eta idana. Porque azkenian hori odola ematen nahi diana, gu hori da neurtzen egiana, eta gure resultatuk afektatuta daude, ondoan bena handi bat balin badukazu edo ez, zaina handi bat balin badukazu edo ez. Orduan, hasi geha hartzen datu hauek ikusteko laguntuko diguten edo ez, ulertzen normalian hartzen ditugu datuk, bai? Hoi bezala, hartzen dugu ja arnasketa, hartzen dugu bihotzaren taupadak, porque efekto asko ikusten dianak, igual esplikatzen dituzu bakarrikan fisiologian gatikan, ez da? Eta orduan, oso teknika berrik dia, berrik, 20 urte berrik dia, bai? Eta makinako hobetzen nahi dia, analisis teknikako hobetzen dia, eta pixkanaka, espero dugu gauzoi denak ikusteko almena edukiko degula. Aipatu duzu, neurozientzia behar bada deitu beharko genuke burmuin zientzia, beste zelulak, ez neuronalak bai dauzkagu, baina behar bada, orain baita ere agertu dira ikerketa askotan, burmuina eta gorputzaren arteko erlazio hauek, ez da? Eta nolabait hor lotura hori ezin dugu... Sistema nervioso, izan berko lutzake dena, porque bai tripan eta bai bihotzean neurona pilo bat daude. Eta neurona esaten dugunean egongo dia baita ere behan laguntzaileak. Eta oire aztertzen nahi da. Eta nola mikrobiotak afektatzea daukan zure ongizana, ez da gizet, hor kanpo berriro, gero eta gauza gehiago ikasten dut, eta gero gauza gehiago kontuetzen ez dakigula, eta gero eta gehiago, eta nik ez dakit noan iritsiko gehan, baino. Zientzia, eta bueno, biologi zientziak edo natur zientziak baita ere hain interesgarriak, ez? Halako aurkikuntza berriekin, hainbeste galdera berriak sortzen dira, ez jakintasuna da zientziaren, izaten dute, la paciencia es la madre de la ciencia. Behar bada ez jakintasuna da zientziaren. Eta kuriositatea, ez da? Kuriositatea. Bai. Bueno, gauza bat pare bat aipatu nahi. Alde batetatik, dirudienez, aurkitu dute zelan gure bihotzaren taupadaren erritmo hori aldatzen duen gure daukagun denporaren pertzepzioa. Eta baita ere aurkitu dituzte irakurritu neuropodoi buruz, eta nolabait hemen zelule gure daukagun, zabelean daukagun zelula epitelial batzuek, direla purtsuet epitelial, baina baita ere dirudita purtsuet neurona entzekoak, eta hauek komunikazio zuzena daukate gure nervio sistemarekin, eta beraiek nolabait aukeratzen dute esaten diote zure ganunari zer jan nahi duzun. Nutrienten arabera, oze falta zaien edo. Beraz, gorputz eta nervio sistema lotura hori ez da erraza. Ez da erraza. Nun dazten da bestia, ez da? Hoi da, edozin gauzetan, hasten balimazea definizio esakto bat, zehatz bat bilatzen, ez dezu lortuko, ez errekin ez, zer da denbora. Badakigu esaten, baino fizikamente definitu nahi bali madut, denbora zer dane ezin dugu definitu, ez da? Orduan, oidalen esaten genuna nola banandu iruren neurona klase batez, baina 3.000 eta piko daudela. Bueno, ontologian arabera, segun zenen arabera egiten degun. Ontologia, aipatu zer da? Bueno, nola klasifikatzen ditugun gauzak, ez da? Ez da, esatia badukau, bi hanketako animalik eta laukuak, edo mamiferoak umeak segun nola egiten dituzten, edo segun zer egiten duten, beti daude kaso espezialak poraik, ezin dituzunak inune sartu, ez da, eta daukazu segitzek ila pertsona bakoitzara iritsi arte, porque zutan ezberdinak gea, eta ontologi bat egutiko luke, zu klase bateko eta ni beste klase batekoan ez da. Azkenian, konzeptualizazioi nola bat jarri beharra daukagu, ez da. Orduan, oso interesantia da. Nola banantzia, lehoko bat irakurtzen nun ontxoak,
inklasifikablia komendiala. Hori duzu ni baino gehiago jakingo duzu, baino animalitatik bertago daudela, beste landare batzutatik baino bertago, eta nik hortaz ez dut ulertzen, baino oso interesantia iruditzen zait, nolako azten balin magia ontologia bat egiten ontoena eta nun sartuta nola, oso zaila omen da batzuk esplikatuko jazu, ala dan edo ez, baina... Bueno, hor bizitzan ikusten duguna askotan da hori, ez da, nolabait bizitza daukagu gradiente bat. Beraz, izugarrizko aniztasunarekin. Nun azten da bat, nun azten da espezie bat, nun azten da beste bat. Hori ere ezin da... Eta neurtzen baldin baduzu genetikoki, erantzun bat izango duzu morfologikoki, beste bat. Funtzioan arabera. Eta adibidez hori, ontologiari buruz hitz egiten, beste gunean agertu zen kongresu batetan galdera bat, Pluton ez da planeta bat, Pluton aldatu egin delako. Ez, Pluton ez da aldatu. Guk gure klasifikazioa aldatu dugu, eta horregaitik, orain dela urte batzuk, ez da planeta bat. Eta nik uste dut egiten dian simplifikazio guztik beharrezkoak dira, porque bestela ezin da, baino simplifikazioak dira. Orduan, gero eta gehiago jakin, eta gero eta zailagoa da simplifikazioak egitea, da, hemen tripan dagoen neuron hori, horri gabe zingo genuke funtzionatu, ez da, bonegatik eta aregatik. Separatuko bagenuke eta gorputz gabeko inteligentzia bat atera eta sortuko bagenuke, igual ez genuke beharko, ez da? Baina erabat adoz nau, esaten nahi egin ez daudela dana gradiente badat, guri pasatzen zaigu baita ere, porque gu hasi ginean, hasi zianian resonantzi magnetikoekin lan egiten adibidez, dana zan hemen pasatzen da hau, eta honek egiten du hau, ez da? Orduan, probablemente teknikaren fallo bat izango, ez da? Guatzen naiz soziologok hasi zenean ibiltzen teknika hau, naiz guatzen exactamente zertzan, baina bilatu zuten la neurona, el voxel de la timidez o de la sociabilidad, ez da nola zertzan, exactamente zertzan. Imposiblea, imaginatzea, da burmuine guztin banatuta dagoen zerbait ez da. Orduan, gu gerogota zehatzagoak eta zehatzagoak gea, baino lokalizazioik ez danak gradiente bada. Eta azten gara konputazioekin begitikan sartzen dian, irakurketan lan egiten ez da, begitikan fotoiak sartzen dian momentutikan neuronen aktibazioa alde guztitari joa. Principalmente, jongo da, korteza visualea, ez dakizu dena. Baino burbuineko beste toki guztitara juten dira, porque gaina alerten behar deu tigre bat hemen didatorren ez, gaina alerte egon behar deu informazio hau utili izango litzakeen beste gauza batetako, eta dena lotuta dau, eta dena gradiente bada. Orduan, nik ezakin zertan bukatuko duen honek bukaeran, edo gaitasunik izango dugun, edo baino teknikak asko aldatu beharko dute, urrengo saltoa emateko, ustedenik. Oain dezkagun teknikak usten digute gauza batzuk ikusten, baino nola lotuta dauden gauzik ikusten, ez badea gai lotzeko azpiti dauden teknikak, azpitik esan ide txikiko dien teknika, neuronalak, guk egiten degunak nola, ez bali madegu jakiten nola lotuta dauden dana, tope batetara iristeko arriskua daukago, ez da? Puntu horretan momentu interesgarri batetan gaude, alde batetatik hainbeste argitarapen eta ikerketak eta datuak eta evidentzia berriak agertzen dira neurozientzian, baina baita ere, behar bada pasatzen ari gara, zientzia redukzionista, hau da, gauza zehatz-mehatzak eta nolabait banatutak aztertzen dituena, eta beste zientzia sistemiko, holistiko bat, nolabait sistemak, eta Garuna sistema da, gorputza sistema da, ekosistemak dira, aztertzen dituena. Ez da erreza salto hori egitea, baina bai beharrezkoa, eta behar bada zientzia, ni azken alde honetan hasi naiz biologia sistemikoari buruz irakurtzen eta benetan, inoiz entzun da nuen fakultatean, biologi fakultatean, eta oso gai interesgarria, oso gai polita eta nolai berritzailea da, ez da?
Bai, nik hor gehien interesatzen ziten asunto horrekin da propiedad emergenteak, ez da? Dala, nola neurona bakarrik ikusten egia, bale, baina hortikan animaliaren o pertsonaren kondukta dagon salto handi hori, dena dakigu ura dala H2O, dena dakigu zer dan, baina uretikan itxasoa eta itxaso dauzkan olatuk eta korronteak eta temperaturak eta beste propietate batzuk dira ur molekula trilioika juntatzen dituzunean, ezta? Eta energia sartzen diozu eta maila ezberdinetara olatuak ikasteko ez dago zergatikan ur molekulak zergatik ikusi berrikan, ezta? Pues badakigu zer dan eta esatadun neuronakinetare berdina da, eta da diskusio handi bat hitz egiten dezunean txaguekin eta neuronak begiratzen nahi den batekin eta zure lan aurkezten diozu, esaten du, asumitzen aizea ez dakiz eta por supuesto naizela asumitzen eta beak hitz egingo balu kimiko batekin edo fisiko batekin berdin esango lioteke, ez da? Eta azkenean fisikoak esatea dukate kuarketik hasita hitz egiten egin naizena azaldu ahal izan beharko genuke. Ez dakit, hemendikan 1000 urtetar, ez dakit noiz, ez da? Baina berez hori litzateke propiedad emergenteak zuzenean lotuta egongo balira, dana determinista izango balitzake, horta iriste eukiko genuke. Baina oso urruti gaude hortikan, eta bai egiten nahi da gerogotak gehiago, arikitatzuk esan dezune, ez da? Bueno, simplifikatu dugu pilo bat. Benga, guain zer daukagu juntatzeik horren gainekoa azaltzeko. Baina egiten balmadeu sistemiko egiten duzun eta juntatzen dituzunean hor beste simplifikazio batzuk daude. Ez da? Eta orduan zein da simplifikazio maila egokia, ez dakigu. Eta hoi guk gure zean eztabaitzen dugu hori, biologine bai, baina beste gauza batzukin eta konversazioan daun asunto bada, ez da? Bai. Eta, propietate emergentea interesgarria, nolabaik sistemak daukaten gauza bat da, ez da? Eta horrek zan edu, adibidez, emergentzia hori zer da? Parteak, sistemaren parteak, kasu honetan, pulmunean dauzkagun zelulak, daukagun matriz zelularra, neuronak, ez neuronak, odolodiak hori guztia dira parteak, proteinak, membranak hori guztia dira parteak, ez da? Baina gertatzen diren gauzak, ondorioak, parteak baino gehiago dira. Adibidez, kontzientzia, gizakiak daukagun kontzientzia, hor parte hauek, guzti hauek, bai konplexuak elkarrekin lan egiten dituzte, eta sortzen da gauza emergente bat, berezi bat, ez da? Bai. Hablareia kontzientzia esan dezu, eta hoi itzo hartu. Berda. Bai, hoi, azteko, arrazoi ematen dizut, azkene ez dakigula elementu horien interakzion ondoren sortzen dian propiedad emergente hauek bere kabuz dauzkagu aztertzeik edo elementutatik hasita. Eta zientzialeri bakoitzak xauntze mailetan dagon, esango dituzuk egiten dezuna, berak egin ahal izango lukela momentu baten. Eta azpiko esan, zuk egiten duzuna, nik bai. Eta azpiko nik egiten duzuna, zuk bai. Halako baten, ez da? Oraindik hau ez dugu ulertzen kontutan hartu gabe, zurearez, ez dakigu noiz patxa iritsiko gandana lotzera, ez da? Eta kontzientzia esan dezu, eta nik ez dut kontzientzian lan egiten, badukagu jendia kontzientzian lan egiten duna, baina hor beste arazo handi badago definizion arabera dela. Nola definitzen duen kontzientzia, orduan gu badaukagu, euliek badaukate, tximuk badaukate, beste gradiente badau kontzientzia nundik noraino dijoan, nola definitzen dugun arabera, azaltzea dukagu, ez daukagu azaltzeik, edo hori da beste arazo bat daukaguna horrekin. Oen dela maiatzen egitzen itzan kongresu batian, tipo heldu bat, jontza baina jubilatuta, emeritoa, o lo que sea, eta bere txarra izan zen,
atentziotaz hitz egitea, basiko esateko ez dala existitzen. Eta zer esan ez dala existitzen. Hainbeste erabili da, hainbeste gauza ezberdinantzako, ja ez dula balio zientzia egiteko, ezta? Eta horri atentzioa bezala pasatzen zaio hitz pilo bati, memoria, zer da memoria. Kanpotik ikusten den gauza bada, baino azte zenien esplikatzen neurozientzietan ze izatea daukan, da, nola neurona gordetzen duten, orduan memoria dena da, ez dauka memori gabez ezer. Orduan nola neurona gordetzia daukaten pasatako gauza berrek egiteko, hori da memoria, baina batez da nola funtzionatzen duten da ordu memoria, baina beste dena bezala, ez da, orduan hitzak nola erabiltzen dian, nola ulertzen gean hitz egin dana oso garantzitsua da, eta kontzientziana arazo handi badaukagu hor, eta kontzientzian ondoren, pues, free will o libre albedriora itzetia badaukagu, ez daukagu. Hor zauze, beloi pilo bat irekitzen. Claro, ez dauketena bukera ikan, eta ez daukagu ordurikan gaur podcast baten gauza danetaz hitz egiteko, ez da? Baina oso gai interesgarriak. Bueno, kontzientzia jarraitu zapurtz bet. Nolabait ez daukagu azalpen garbirik, zeren eta neurtzen ditugun daukagu teknika hauekin, aipatu dituzun teknika hauek eta beste batzuekin, definizioa noski izango izateke garrantzitsua, baina demagun definizioa, kontzientzia daukat, nik neuk persona bezala nire burua ezagutzen dut, badakit existitzen naizela, imaginazioa daukat, nolabait predikzioak egin ditzaket, nolabait ikusten ditugu kontzientzia gradiente bat espezietan, naturan, evoluzioan, gizakiak lortu dugu kontzientzia berezi bat, eta horri esker, daukagu hainbeste teknologia, daukagu zientzia, daukagu filosofia, beraz, nolabait kontzientzia horrela ikusten baldin badugu, ez gara kapazak ikusteko teknika hauekin, edo kapazak gara ikusteko teknika hauekin kontzientzia gertatzen denean, eta nolabait azalpen bat aurkitzeko, gai gara, zerbait ikusten dugu burmuinan kontzientzia nivel altu hauek lortzen ditugunean? Berriro, naiz espertoa asunto hauetan, baina irakurtzen dut, eta idana. Orduan, nik esan dut horrena neria eta da kontrakoa, bai? Eta da, simplifikatzea, kontzientzia da, zer sentitzen dezun, inteligentzia daukazunean, edo, baino berez ez da kanpotikan existitzen dan zerbait, ez da? Zu inteligentzia daukazun horrekin, beroa daukazunean zen gauza sentitzen dezun bezala, pozik zaudenean pozasuna sentitzen dezun bezala, kontzientzia litzakela, inteligentia izatea, sentitzen dan hori, ni ezagutzen naizen, sentitzen naizean hori, hori gustatzen zait, ez du asko esplikatzen. Gero, eta kaletu dezu, ze esperimentu egiten nahi dia, edo kontzientzian egiteko, hori izan dizut udaran irratien egon nintzen zertan, egun baten gutxi gara bera ontazitz egiten egon ginean, eta da hemiplegia eduki duten pertsona, bi burmuinak banatu dizkioten pertsona egin dituzten esperimentuk, ebaki dute korpus kalosun ebakitzen diote, konexioak, hemisferioen arteko konexioak. Hori da, orduan bi hemisferioak van por libre, esate daukagu, ez da. Eta horren netzako konklusio garrantzitsuenetako bada, hemisferio batek erabaki bat hartzen daunean, beste hemisferioak egiten du interpretatu eta razionalizatu kontzientzia iristen danean, bai? Usten du berak hartu dauela erabaki hori eta
azaltzen du, claro, erabaki hartu dut, honegatik eta aregatik. Esperimentu asko egon dia honekin, jartzen dizute, bereizten balima dizute, ezkerrako begia gauza bat ikusten badut, eskuiko beste gauza bat ikusten balima du, eta esku bakoitza nola kruzatuta dauden, bordun, honek igual erabakitzen du gauza bat hartzea, pasatzen dio beste eskuari, eta zergatik hartu dezu hau, honegatik o aregatik, ez da, esplikazio bat ematen du, inugo sentiduik ez daukana, baino nola zuk egin dezun, eta hoi bizitzan danok egiten dugu erabaki batzuk, edo gauza batzuk pasatzen zaizkigu, eta a posteriori ematen diogu, arrazoia ematen dugu, guk arrazoitu egiten dugu, gure buruekin ondo sentitzeko, o lo que sea, ez da. Eta hoi, nik uste danoi pasatzen zaigula, zu egun batean goizian jaikitzen zea, eta pozik zaude. Oain, esaten duzu, claro, porque bizitza hona daukat, gustatzen ziten lan egiten dut, sano nago, ez dakiz, eta orduan normala da pozik egotia, ze ondo ez dakiz, bai? Ondorengo 3 egun berandugo, jaikitzen zea txarto, triste, lo que sea. Arrazoia posiblemente izango da, o virus badukazula, edo afaldu zenun oso fuerte, eta digestio txarra egidezu, edo eguraldia, edo temperatura, edo lo que sea, ez da? Baina jaikitzen zea txarto. Eta orduan, claro, es que ez da posible, porque gobernua biratze gaizki dagoen, porque planeta kaka egite di joa, porque no sé, eta sartetu zaude, eta orduan esplikazio ematen diozut, aldaketa batekin behar dut, eta razionalizatu egiten dugu informazio hori, eta posteriori izaten da normalian. Da, orduan, esperimentu asko daude, demostratzen dauena gauza guk ikusten dugu, zuk hartu dezun erabakia, zuk konstiente izan baino lehen hau. Bai? Orduan, baino gero konstientezea, eta esplikatu egiten duzu. Bai, claro, honegatik handa, honegatik hartu dut erabaki hau. Horrek esan eduk ez dala existitzen free will, no sé cuantos, bueno, posible dana da, o kontzientzia ez dana existitzen, posible dana da, behin hau pasa ondoren, kontzientzien barrundagonean egiten dituzu aldaketak zure burmuinean, ondorengoan beste erabaki bat hartzeko, razionalizatuko duzu pasadan ondoren berriro, orduan, kontrola badaukagu, ni pentsatu nahi baietz. Bai? Pentsatu nahi ez, hori. Pentsatu nahi ez baietz, eta horretik egunero hartzen ditugun erabakik garrantzitsuk dira. Eta bire txarretik hasten balimazea, bire txarren bukatzea erresago da, porque azkenean zure burmuina, guandik ez dugu itzen, baina plastizidatea, aldatzen juten da, zutenik gaur hemen egoten gatikan, edo zinek hau entzuten gatikan, beren burmuina ezberdina izango da, egunero egiten ditugun gautzan gatikan, burmuina aldatu egiten dezat. Hor ni pentsatu nahi dut, gutxienekoz egiten dugun razionalizazio horretan badaukagula askatasun bat, urrengo erabaki ezberdina izateko, baino eta gero baita igual evidentzia zientifikoa ez da ona, eta horrek esan nahi du beste asko gauza gehiago pasatzen nahi diela, badaukagula kontrola, ezta? Baino gaur egun dagoen evidentziekin ematen dau ez daukagula kontrola haundikan. Haundikan, bai, bueno, hori aipatu nahi nuen, badago Estatu Batuetako zientzialeri orain izena gogoratzen, baina liburu pare bat idatzi ditu, honi buruz, Free Will, eta berak esaten du, ez daukagula. Osea, alde batetatik, zuk aipatu duzunagaitik, behar bada, aukerak egiten ditugu eta gero kontzientzia gara edo azalpen kontziente bat ematen diogu, baina baita ere berak esaten duen zuk jaio duzun momentutik edo aurrerago baita ere jaio zanen baldintzak, eduki duzun bizitza, ikasi dituzun gauzak, horrek nolabait zuk zure eguneroko bizitzan hartzen dituzun erabakiak, alako bizitzako esperientzia horik ezartzen dute, osea, nolabait zure aukera ez da librea. Pasatu dituzun gauza guztiak, eragin oso handia, getoan jaiota baldin bazara, eta hori, armekin txikidanik ibili baldin bazara, eta aukerak izango dituzu armak erabiltzera, eta behar bada norbaiten eriotzaren responsabilitatea, eta lako gauzak. Suposatzen da, ateratzea badaukazula hortika, baina laguntzari gabe, eta input berri gabe, zaila da
baina hoi berriro ez dakigu, ezta? Gaur egungo zientziakin ematen du hortik goaztela, zebait paradigma berri bat atera arte, o zebait berria ezagutu arte, esaten du, ostras, eta gehoi ze konsekuentzik dauzka eukitzeik horrek, ez da? Orduan, zuk esan dezuna armakin ibiltzen da latu dana, eta zebait egiten du, kartzela joan beharko luke, ez da bere kulpa, bere burmuinen eta genien eta... implikazio legalak eta sozialak pilo dauka. Pila bat daude. Baina aipatu duzu, gauzazko, plastizitatea. Eta gustatzen zait, ideia hau, gure garuna ez da gauza bat, edo barmuina ez da gauza bat, sistema nerviosoa ez da gauza bat, gure gorputza ez da, baina prozesu bat baita. Eta plastizitate ideia hori hor sartzen da. Plastiko hitza grekotik dator, ez da, moldagarria esan nahi du, eta horregaitik hitz egiten dugu hori garun burmuin plastikoak direla, eta nolabait inguruneari adaptatzeko, moldatzeko oso ezaugarri berezi bat. Bizidun batzuk galtzen dute hanka eta berriro garatzen dute. Gure kasuan ez daukagu halakorik, baina bai daukagu gure garunaren plastizitate hori, eta adibidez txikitatik gazteak garenean, adolescenteak garenean hor hainbeste aldaketak gertatzen dira, agertu dira ikerketa berri batzuk, adibidez emakumeak haurdun daudenean baita ere aldaketa pilo gertatzen direla beraien burmuinetan, berkonexio berriak sortzen dira, konexio batzuk ebazten dira, eta berri batzuk sortzen dira, indartu egiten dira, zuk aipatu duzuna, erabiltzen baduzu indartuko da, ez baduzu erabiltzen neuronen arteko konexio horiek apurtuko dira, ez da. Plastizitate hori, ezaugarri berezia da, nolabait hori jakinez, neurozientziarekin berriarekin hainbeste jakintasun hauek dauzkagu, zelan erabilitezakegu hori, eta nik adibidez egon naiz pentsatzen, sortu ditzakegu baldintzak gizaki hobeagoak sortzeko, hau da, baldintza egokiekin eta plastizitate hori esker izan gaitezke empatikoagoak, paketsuagoak, laguntzaileagoak, komunikatzaile hobeagoak, nolabait hori lortu daiteke? Berriro, esperto izan gabe tema honetan, jakin dago plastizitatea nola funtzionatzen duen, niretzako da bai rotundo bat, ezta? Azkenien da edukazioak eta inguruneak eta egiten gaitu gugeanak, eta gero baita ere erakusten den gauza da baita ere nola kuriositatea fomentatu, gehiago ikastea fomentatu, eta ikusi besteik ez dago, zuk esan dezun leheno, nun jaiotzen zean ez dago, erlijioakin adibidez pasatzen da berdina. Garai baten mundu guztia zen erlijiosoa teorikoki, ez da, porque hoi izan txikitatikan egia bat existitzen zana, ebi egiten dunean buste egiten zela bezala. Jainko bat existitzen da, eta izan txikitatikan sartutako gauza bat, eta pertsona askok sinistu egiten zuten hori hola zala, eta daukagula, sartuta zegoen, fedea sartuta zegoen. Eta txikitetik erakusten, hori partez beste gauza bat erakusten balima dizu, batzuk esan zuen, anitasuna, konpasioa, eta beste gauza batzuk erakusten balima dituzu, oso onuragarri izango litzake gizarteantzako, azkenean zer ikasten dezun, zure burmuina programatu daiteke, esaten duten, porque umeak daude, eskegia da, programatzia dauzkatzu pertsonak, jakinda nola egin eta edukazio zehatz batekin lortzea dagoen gauza bada, ez da. Eta hori, iguatzen ez laguman aukan seminariotik pasatako dena, gero utzintzun, ezkondintzen, eta informatiko bihurtu zen, bai? Baina, orduan, nego buru zientifikoa zen, eta beak oraindikan fedea zaukan, o zaukala esaten zuen, o bortxabilen bere zeakin, ez da. Eta esatezun, hitzik dene ginean, sobre aterazan garai baten lo del gen de la espiritualidad. Badaukazu o ez dakazu, ezta? Eta orduan, sinisteko ze hori badaukazu o ez dakazu. Jo, nik ez dakit hori existitzen dan, ez dan existitzen, edo ez, baino berak esatezun berez gaur egun sinisten zutenak edo
leno eneko 80 esaten bali mazuten ziala katolikoak eta fededunak eta hori dana, gaur egun eneko 30 zala, eta benetako sinisten zuten pertsonak, burmuineko konexio berezi batzu zazketela, porque gen hori zaukatelako, edo ez, ezta? Baina ikusten da, urtetan hori irakusten bali madezu, pues ya soziedade osoa zan horrela, menos pertsona batzuk etzekatenak gen hori, eta opiskat galdetzen zutena, baina nola deke posible, beti egondia jendiak religion kontra egondianak, ez da, baina gizartean gainin gehiengoa aurrea, eta jazta. Orduan, hori posible da, eta demostratu da historian, ez da? Eta zegatik ez zuk esaten dezuna. Eta hoi da, orain jaiotzeari joaztin eta berrientzako. Zuretzako eta niretzako eta hemen gaudenantzako, gero gota gehiago ikasi eta gero gota gehiago galdetu eta gero gehiago ikusi dena, zure burmuina bai aldatzen juten da, plastizidade hori gutxitzen juten da, ez da? Eta bizitzan da aldan dazkarrena egiten dituzun gauzak, garrantzitsuak beti dago aldatzeko aukera, baino gero gota gehiago kostatzen da. Adibidez, hizkuntzatan, zientzi guztietan bezala beti zaten da, ez dakigu asko. Baina zerbait bali badakigu, da 9 urtetik aurrea hizkuntza berrik ikasteko eta gaitasunez galdu egiten da. Evoluzioan ez genuen beste viajatzen eta etzan olako multikultura eta zure tribun zaudenak hizkuntza ikasten zenun, eta gero ja ikasi zenun, eta jazta, agur. Baina gaur egun, derrepente mudatzen ze ez daki nora, eta gu dauzkagu 5 bokal, eta ez daki nun dauzkate 12. Guk ja ez dugu habilideiko soinu hoik bereizteko, guretzako danak berdinak izango dira, eta batez ere, pronuntziatzeko, muskulatura hau nola jarri soinu hauek egiteko, galdu egiten da habilidade hau, ezta? Ni orain frantsesarekin hasi naiz, orain dela hilabete pare bat, eta esperientzia polita da, baina kostatzen zait pilo bat, eta baina nolabait pentsatu indut, alde batetik hori kultura berri bat baita ere ezagutzeko, hizkuntza berri bat ezagutzeko, Frantzian sozializatzeko edo frantsesekin, eta baina baita ere nolabait apurtzu bet gimnasia, garun gimnasia egiteko, gauza ezberdin bat hastea, interesgarria da, ez da? Beti esaten dute, eozin edadetan, eta igual ja jendia heltzen hasten denien eta hori, hizkuntza berri ikastea edo instrumento musikal berri ikastea, asko sozializatzea garrantzitsua da, gimnasia mentala bezala, ematen du oso garrantzitsua dela, eta hor dago gauzat esaten dena reserva kognitiba, dala, eta berdina da. Ez baizu erabiltzen, galdingozu, muskuluak bezala, burmuina berdin, erabiltzen balima ezu, hobeto mantenduko zea denbora gehion. Eta senilitatean eta kontrako entrenamentu oso ona omen dela. Hizkuntzak ikastea oso ona, porque burmuina parte guztia erabiltzen duzu, eta instrumentu musikalak baita ere, berriro burmuina eta motora, eta ez dakiz, eta koordinazioa, eta gauza asko nasten dira. Lagun batek hasi da bateria jotzen, eta uste dut oso instrumento egokia baita ere, gimnasia, baita ere, eta ritmoa, koordinazioa. Hizkuntzak aipatu dituzu, dirudienez aztertzen dugunean burmuia eta ikusten dugunean txikidanik ikasi dugun hizkuntzak edo helduak ikasi dugunean hor nolabait burmuinaren alde ezberdinak jokatzen dute, ez da nolabait galdetzen dut, daukagu adin bat txikia garenean esponja garela eta hizkuntzarako oso arin garela. Ikasten ditugu ez dakizen bat hitz egunero eta gramatika modu natural batetan, baina gero kostantzen zaigu gehiago. Hor ikusten da ezberdintasun bat hizkuntza bat heldutik ikasi duzunean edo txikidan ikasi duzunean? Hor gure zentruan bezeolen bilingualismoan ingurun egiten dela nahiko lan, porque Euskal Herrin gaude eta oso toki ona da 2 o 3 hizkuntza gaur egun, edo euskera, erdera, inglesa, frantsesa, jende norrelako asko topatzea daukazu. Horren kontraposizioa da, laboratiba daukagula Murtzian, porque han
monolingüe asko daudelako, eta askotan bihar ditugulako baita ere, eta hemen monolingüe bat aurkitzea oso zaila da. Eta laboratorio txiki bat daukagu, BCBL dauka Murtzian. Horiek gira zure kontrolak, burbet edo. Gauz, esperimentutatzeko kontrol bezala erabiltzen dituzte, eta hori. Eta bai, ematen du, berriro, azterketa askotan azaldu izan du da, txikitan L1 eta L2 esaten da. L1 da urrena ikasi dezuna, L2 bigarrena ikasi dezuna. Hemen Euskal Herrin gehienok, Euskara Balimakigu L1 eta L2 batera ikasten dira normalian. Beste kasu batzen izan daukazuk L1 daukazu, eta berandu ikasten dezu. Ikusten di ezberdintasunak Burmuinan nola implementatuta dauden bi hizkuntza hauek. L2 batera ikasi balimazu txikitan, edo L2 ikasi balimazu berandugo, ezberdintasuna ikusten dira. Hor, kasu batzuk azaltzen dira, baina anekdotikoak dira, baten bat, ustetzala, portorrikeño bat, erdera bakarrizaken eta juntzana Ameriketa eta dune L2, uste portorrikeño zala. Aksidente bat eukizun Burmuinean, eta L bat aztu egitzi zaio, baina L2 erabiltzea bazaukan. Bai? Orduan, suposatzen dalako tokiz, baina euskalo, horregatikan da, ez da horregatikan, edo... Eta hori aldatu zuen bere, suposatzen dut, ingelesa hitz egiteko nolabai baliabideak edo bere ikusten duguna heldua zarenean ikasi duzunen hizkuntza zure azentoa ezberdina da, ez da baita ere ez dakit hobetu zan edo. Baina hau txinatarrakin ere kasu batzuk azaltzen dira batzutan oso arraroak dira, baina hoi erakusten dute eta orduan ja, ostra, klaro, hau da toki ezberdinen dagoela lotuta. O igual ez, igual da toki berdinen daude, baina akzesoa ezberdina da, eta ez dakit, baina bai ikusten ditugula horrelako aldaketak Burmuinean ikusten ditugu, eta idena dira plastizidadian ondorioak, ez da? Nola Burmuina ezberdin garatu dan, edo... Bai. Eta dirudienez, bilinguismo edo trilinguismoak eta beste abantaipillo eukiditzakete, ala ez? Ez dakigu. Polemikoa. Oso polemikoa. Deitzen zioten bilingual advantage, la ventaja bilingüe, o lo que sea, hobekuntza batzu zeuzkalako, batez ere esaten zuten task switching da gauzat egiten egin naiz, eta aldatu egiten dut, edo berez ez da existitzen bi gauzak batea egitea, egiten dezuna da, batetik bestera azkar aldatu. Eta hori, karga asko da, eta horretik esaten dute egin gauza bat, eta gero bestia. Ez ibili aldaketa, porque azkenean ez dezu zer ondo egiten, ez da. Eta berez esaten zuten hasierako teoriak zian, ikasten baina jezu bio hiru hizkuntza, orduan zuketen iguain erderat saltatzik egin nuke, inglesa saltatzik egin nuke, kontekstua edo tarea aldatzeko entrenatuak egingo gineke monolingüe batekin konparatuta. Eta hoi transferitu izango litzakela beste arlo batzutara, eta horrela. Niko esperimentzuk atezian, BCBLek esperimentzuk atezian, zitzaien ateratzen advantaila hori, beste batzutan bai, orduan ez dago evidentzia ez dago evidentzia gaur egun nidakidenez, ez dago evidentzia bai abola da eta jazta. Normalen pasatzen da, igual aurrenengo esperimentu gaizki eginda zauden, igual bigarrengo gaizki eginda daude, igual gauza ezberdinak neurtzen nahi dira, eta orduan lan gehiago egite egin beharra dago arlo horretan, ez da? Bueno, gauza bat argi dago, hizkuntza bakoitzak baita ere darama pentsa modu bat. Nik ez dut pentsatzen berdin euskeraz hitz egiten dudan edo gazteleanez edo ingelesaz. Aldatzen da nire pentsa modua. Beraz, hizkuntza ideiak murrizten ditu, sortzen ditu aukera gauzak azaltzeko, baina baita ere murrizten ditu eta bideratzen ditu. Hortan ere nik ez, baina egiten dituzte azterketa batzuk. Eta nola pentsatzen dezun, edo ze hitzak erabiltzen dituzun okultoak, edo ze agresiboa, igual insulto erabiltzen dituzu hizkuntzaten beste baino, bai ematen dula aldaketa, eta gero, igual hemengo hizkuntza romantzekin eta gehienak nahiko antzekok dira, baino badidez alemana hartu edo
munduaren ikuspuntua eta munduan nola aztertzen dezun aldatu egiten dizu baita ere, segun hizkuntza nik hasi dezun da hortan, bai daudela azterketa asko. Ni naiz horretara dedikatzen, baina existitzen diala eta eragina daukatela pertsonen barron. Aurten Japonen ibili naiz denboraldi bat, eta han kultura oso ezberdina da, eta aldaketa asko dira kulturalak, behan hizkuntza nolakoa da, edo behan artean, sensibilitatean nolakoan doidana, asko kulturala da baita ere. Adibidez, guk, suposatzen da gu okzidentalak eanak detailetan gehiago fijatzen gehala, eta hangok dienak orotasunean gehiago fijatzen diala, ez da? Esperimentu asko egon dia, hoi aztertzen, ez da? Zuk hemen esango nuke, ikusten ditut zelula batzuk eta letra batzuk, eta behar esan lukete, txuri bada, marra berde batekin, eta bertan, nondik hasten dian gauza ikusten, eta ezberdina da. Edo baitare, joten zera jatera, ez duzu zer ezagutzen, ikusten juzu bat, 2, 3, 4, 5 izartzen badauzkaten, eta esaten zuten Japonen 3,5 baino gehiago daudenak ja ondo daudela. Eta Ameriketan berriz, 5 ez bada, porque hemen askoz estremoa gala, 1 edo 5. Etan, erdin, no? Danak 3 erdin, 4 bada, ja oso nada, ez da? Eta dena aldaketa kulturalak dia, burmuina, zer da genetikoa, zer da soziala, zer da, ez dakigu, ez da? Bai, bueno, hor daukagu baita ere, euskera eta japoniarren arteko harreman edo kasualitate interesgarriak. Adibidez, nire gertatu zaidan New Yorken lagun japoniar batzuekin, eta nik egin un lan japoniar batekin, laborategian Holandan, eta ikusi nuen nolabait berdintasun batzuk ikuntzearen artean. Eta gero lagunekin New Yorken aipatu nuen, berdintasunak daudela, eta esan zuten, aipatu berdintasun bat, eta ez dakit nola, pentsatu nuen, adibidez zelan esaten duzu txoria japoniarraz, eta kasualitatez berdin esaten dute txoria. Bai, idazten da ezberdin, noski, baina hitza oso antzekoa. Hor daude hitz pare bat oso antzekoak. Nik hizkuntza baino gehiago japonekin eta udan ere teoria baita ere. Kulturalkire, batez Euskal Herrekin antzekotasuna asko ikusten ditut. Hizkuntzakin bai, K asko, Z asko, eta ikusten zu hitz bat, eta izatik ikiko luke ez balimadakizu, balimazea inglesa, ikusten duzu bestia, eta japonesa dan edo euskalduna dan hitz asko daude ez genukena asmatuko. Baina beste gauz askotan, janaria nola tratatzen duten adibidez, produktua eta gutxi erabili eta aldan eta garbiena, ez dakize, eta funtzionatzeko erare bai jendeen artean eta idana, nik ez dakit zeratika, porque munduan beste aldean daude, igual latitudeak beak egualdego daude, baina eguraldiare ez dakit zergatikan izango dan, baina antzekotasun asko ikusten ditut. Oain, eukidetan egon itzaneko bat, hemen 3 aste egonda, ostiralean aldeintzun bueltan, eta areke berdina esaten zuen. Etxen bezala sentitzela, pintxo jate guztia eta horna batea, han eta horna dazkate pintxokin, ez dakit ez nola esan bizitza, hain urruti egon arren, eta ezberdintasuna barrun artean, berdintasun gehiago nik Japonerreakin, ez dakit, han sardotin egon ginean andaluz batzukin, eta esaten gauza askotan, antzekotasun gehiago dago haikin, Espainiko generalizazio oso burdoa da, baina, bueno... Hori ikusten zenuen, sentitzen zenuen... Bai, porque azkenian, dano pertsonak gea, eta begira iriki batekin balima zaude, dano gehantzeko, eta dano antzeko nahi dugu, ez da. Baina, gero, detailetan fijatzen hasten zenean, daude gauza batzuk etxien bezala sentitzen azte dizutena, eta beste batzuk, ez berdina, ze kuriosoa, ze interesantea, ez da? Eta Japonen gehiago eukin ditun antzekotasunak, ezberdintasuna baino gehiago, porque ezberdintasunak danak zautzen ditugu alde guzitan daudelako, ez da? Igual ja deskontatuta dauzkatzu zure burun, igual espero dezu hain ezberdinak diala bere historiakin, pelikula, dibujos animaun, mangak eta bere harakiri dala eta kamikaze diala toidana,
geho jutentzea, eta igual da perspektiba asunto bat baita ere, porque jutentzea Frantzia, eta espero ez zure osantzeko bizatia, eta gero ezberdintasunetan fijatzen zea. Eta area jutentzea, eta hain ezberdina dala espero dezu, geho ez dakit. Aipatu duzu lehen, hainbeste gai irten dira, baina hemen nago behar bada apunteak hartzen, eta itzuli nahi dut, aipatu duzu fedetasuna, espiritualitatea. Beste gunean bai zientziaren komunikazio kongresu batetan zientzialari batek aipatu zuen hitzaldia edo ekitaldia jarduera zen zientzia ez ezagutzea, incertidumbre, ez jakitea, eta zelan komunikatzen dugu hori gizarteari, ez da batere erreza. Normalean jendea dirudienez gure ditu gauzatzeatzak, exactitudes, eta berak aipatu zuen gauza bat, esan zuen, eske gure burmuina hori, exactitude hori, zehaztasun hori behar du, egia, gezurra, horrela da, ez da horrela. Eta gelditu nintzen pentsatzen apur bat, eta pentsatu nuen. Hor baita ere, nolabait fedea hortik doa, sinestu behar duzu hau. Eta hasi nintzen pentsatzen, horrela da, edo horrela garatzen gara. Hau da, nik uste dut, zientzia, metodo zientifikoa ikastoletan, eskoletan lantzen dugunean, behar bada ez jakintasun hau lantzen dugu, eta prestatzen ditugu gazteak ez jakintasunarekin bizitzeko modu lasai batetan, zeren eta ez jakintasuna kuriositatea bultzatzen du. Egin beharko litzatekela esaten duzu. Bai, egingo bagenu, horrela. Nik uste dut oso garrantzitsua dela metodo zientifikoa lantzea eskoletan. Azken batean ni baita ere, ni pentsatu dut, nire burmuina aldatu zen asko, zientzilari izan nintzenean, metodo zientifiko hori erabiltzea gaitik, uste dut. Bizitza nola bizi ere aldatu egiten du. Aldatu egin du. Eta ni ez jakintasunarekin pozik nago, nire kuriositatea asko onditu da adinarekin. Behar bada kapasitate analitikoak hobetu dira, beraz, uste dut oso garrantzitsua dela. Eskoletan fedetasuna erakusten baldin badugu, nolabait garun edo burmuin konektoma batzuk sortuko dira, fedetasuna, jakintasuna behar dutenak, ziurtasun hori behar dutenak, baina behar bada zientzia lantzen baldin badugu gaztetatik desberdina izango litzateke? Berriro, nire ustez bai, erabat, porque zuk esan duzun bezala, esponja geha txikitan eta oso moldeablea da, eta efekto genetikoa egongo da ziur, eta etxean entzuten dituzunak, baina ikastolan lan asko eta handia dago egiteiko nahi buruz, ezta. Eta bi gauza esango izkizu duan, zuk esan duzun hilduan, ezta. Bat da, fedearen kontu horri eta ziurtasun hauek. Nik aurrena entzunun esplikazio konbinzentena, izan zen dula urte asko, oandikan nintzen zintzian lana egiten nahi, MBA bat egiten nahi nintzen, eta etorri zen txarla bat ematea Richard Boyatziz, dala Golemanekin batea, inteligentzia emozional liburua aterazun, ez da? Eta etorri zen txarla bat ematea, liderazgo positiboari buruz. Positiboa da jendia egiten dezu animatu o inspiratu egiten dezu lan gehiago eta hobe egiteko, eta negatiboa, ez hobe egiten, ez dezu kobratuko, eta kale jongo zaten. Orduan, eta negatiboa ez dezun en el corto plazo oso efektiboa omen da, baina en el largo plazo desastre bat omen da, eta positiboa, todo lo contrario, jutentzea azten, ez da? Eta berak hortaz esplikatzen izan, eta baita esplikatzen izan nola desizio razionalik ezin dian hartu. Ingeniero bat, MBA egiten, bat bi diat, ez dakiz, eta horrendik usten dezu mundu, baina esatezu, ez, burminen nola funtzionatzen duen arabera,
dana do emozioen bitartez mediatuta, eta emozioak esaten dugunean ez emozio pozik triste o lo que sea, baina edozein emozio, azkenean kimiko buruti sartzen, eta dana dau horrekin mediatuta, ez da. Eta orduan esplikatzen zuen bere ustez nundik antzatoztin erlijio hauek eta fedean eta kontu hau, esaten zuen esperantza sentitzeko biharra daukagula eta zertituduri behar dugu neurogenesisa existituko bada. Eske berri esplikatzen dut. Estresatuta balima gaude, burmuina jartzen da pelea edo alde egiteko moduan. Eta orduan izten ditu zea guztik, eta orduan burmuina ez du evoluzionatzen. Eta orduan esaten zauen, horregatikan, kosoldo eta jende oso atakaduta daudenak eta idanak, egiten dituzte betiko formulak aplikatu, eta ez da innovaziorik eta ez da sortzen hor, bai? Innovazio eta sortzeko, zuk egon behar dezu lasai, egon behar dezu seguro, eta orduan imaginazioa etortzen da, orduan neurogenesis sortzen da, eta idea berrik sortzen dira, eta orduan daukazunean, liderazio positibo hau, edo. Eta hoi hartu zauen fedea esplikatzeko. Orduan esaten zuen, pertsonak zaudenian erdiaroan igual hartza bat jango zitula, bihartzutan baita eretzen dira kontrol bat edo jakitia, eta orduan zu zaudenian Eliza batien pentsatzen hiltzen aizenien bizitza hobe eukiko dut edo errezatzen balin badet arazo guzti konponduko dia toidana, berez dala behar fisiologiko bat, ez behar mentalare bai, eta lasetzeko dena baino fisiologikoa, porque zuk hori sentitzen aizenean, ordun neurogenesia okurritzen da, eta ordun zure burmuinak soluzio hobeak aurkituko ditu dauzkatzun arazontzako, eta erlijioa esplikatzen zuen hortikan, asko gustatu zitzaidan, ez dakit, dula, ez dakitzen bat urte, 15-20 urte igualtzan hori pasazala, ez dakit nola evoluzionatu dan zientzia hau, baina idea bezala asko gustatu interesgarria. Osea, ematen dizun lasaitasuna, laguntzen du. Zuk lasai eta ondo egon behar dut eta seguru sentitu behartzea pertsona bezala evoluzionatzeko eta hobetzeko, eta hori burmuinak azitzen segitzeko, ez da, neuroplastizia hori ez dut, porque bestela blokeatu egiten da, eta zaude burrukatzeko momentu hortan, eta bakizu gorputzeko kimiko guztik aldatzen dira, eta kesi kortisol, kesi no seke, kesi tal, estres, pelea, no seke, bai. Eta ezin duzu pentsatu, hori gertatzen da alako egoeretan. Zaude reakzioko zea batien, da orduan gaur egungo estres mundunekin, beti gaude hor sartuta, ez da, orduan garai batean askoz txarrago izango zala pentsatu nahi dut, no? Mundu askoz inseguruagoa zen, oko batzu lo baten zion denean, edo bizizenean nian gerra zinguradutako mundu batean, ez da. Eta, gegote imaginatiboagoa, azkarragoa balimazea, soluzio hobeagoak emango izkiozu zure egoerari, ez da? Eta hortako errezatzen balima dezu, errepikatzen naiz berdina, baina beste hitz batzukin. Baina nezizitate batez ere da, religioa da necesidade biologiko batengatikan. Ez, hobeto sentitu nahi dut eta orduan, ez, horri buelte ematen zion konzeptu horri. Toi asko gustatu zitzaidan. Da orduan, nik inoiz ez dut konbentzitzen, galdera asko egiten diot jendiak, fedea daukan jendieri, galderak asko egiten dizkiot, ez idea aldatzeko, nik ez daukat gen espiritual hori, nik ez dekot. Orduan, kuriosidea handia ematen dit, daukan nahi, ez da? Eta galdera asko egiten dizkiot, baina ez aldatzeko, porque baten bate balima dauka eta hobeto bizitzeko regalo bat dauka bere bizitzan, ez da? Hoi balima dauka. Pertsona hobea balima da, lasaigo bizi balima da, berak, orduan ez diozu kendu nahi horri, eta orduan galdeak egitizkitzu jakiteko, baina ez, hoi nola izango da, ez dezu konbentzitzu nahi ateratzeko hortikan. Askotan galderak egitekon, jendea dudatu egiten du, eta ja ez dut egiten. Gen espiritual hori nik ez dakit, baina ez dut pentsatzen hor dagoenik, ez dagoela halakorik, baina bai uste dut espiritualitatea behar bada garatu daitekela. Eta uste dut espiritualitatea garatzea baita ere gauza positiboak dauzkadala. Bai, definizioan arabera. Bai, religioa da gauza bat? Horregatik ba. Espiritualitatea beste gauza bat. Bai. Horregatik, ni esaten nahi naiz, ez dakizun zerbaiten sinistea. Ez bizitzea, ez dakit eta jazta. Horren partez, jendeak biltzen du, nik fedea daukat, hola dala. Zunez,
ni horretaz hitz egiten hitz egiten nahi espiritualitateak beste definizio asko dauzka, ezta? Bai, ni adibide bat emango dizut, ni zientziarekin, jakintasunarekin, ni batzutan gauza batzuk irakurtzerakoan sentitzen dudan emozioa, benetan uste dut nolabait gauza espiritual bat dela. Hori, baina definizioan arabera da, ezta? Da, hain berezia, bai. Edo naturaren batzutan animaliekin harremanetan, naturan sentitu trascenditu egiten duzu. Bai, da, hori gauza berezi bat, eta horregaitik nik horri ez dut espiritualitatea deitzen, baina horregatikan, ez dut esan nahi ni ados nagonikan o ez nagonikan, esan nahi dut nik hori sentitzen dut, baina ez dut deitzen espiritualitatea, baina igual berrio semantika oitzan esan nahian zuk zer ulertzen dut, nik zer ulertzen duten, sensazio berdina da. Zuk esaten dizu espiritualitatea como unibersoekin bat zehala sentitzen duzu, ezta? Hori balima espiritualitatea, orduan hori nik badaukat. Baina nik gehiago esaten dut, ez jakitearekin ez bizi religioataz gehiago hitz egiten nitzan, fedeataz nitzan gehiago hitz egiten. Bai, uste dut hor... Bai, ezberdina da, bai. Berriro hor definizioa... Bai, definizioan arabera. Baita ere hor religioarekin, gogatzen dut momentu bat Granadako eliza batetan. Nik Granadako Parque de las Ciencias den zientzia zentroan egin nuen lan, eta eliz batetan emakume bat, nik nengoen hor santuak zeunden, santuen estatuak, ez da? Nengoen begiratzen, eta emakume hurbildu zen. Eta hasi zen santuai buruz hitz egiten bere lagunak bezala. Osea, ni geratu nintzen harrituta. Osea, berak aipatzen zituen izenak, eta banan beraien ezaugarriak. Oso jatorra da, honek ez dakiz nolakoa den. Uste dut hor baita ere beste komponente bat soziala. Hau da, zuk hitz egiten baldin baduzu jangoikoarekin edo santuekin, amabirkinarekin edo hor elkarrizketa bat daukazu. Elkarrizketa da zure burmui barruan dago, baina azken batean elkarrizketa bat da. Eta guk gizaki sozialak gara. Eta hori da, behartasun biologiko nagusi bat. Sozialitate hori galtzen baldin badugu, gure osasuna sartuko da, depresioa, ez dakitzen bat arazo agertuko dira, hor bai daukagu ziurtasuna, sozializatzea oso garrantzitsua dela, ez da? Balio balima dio, ongi etorri, no? Hoi izaten izu, dano mundu oso gorra eta zaila da, bakoitza behar ditugu gure teknikak, eta ikusteko ez naola ematen du zientzilarie kontra da, zuk esan dizun espiritualidade oitako, zuk esan dizun Granadako elizaten ditzen, Pariseko Sakrekorrik kongresu bagenekan, eta goizeko zazpita makargan jutien naukan, jaiki, ikusi, eta turismo pixka bat egiteko, ez da, lanen hasi baino lehen nau. Eta iritsi nintzen, da orduan justu ate irikita zeon, eta ez dakitzen bat monja txuriz jantzita, fondon kantatzen hasi zian, eta baita ematen dizu, ostras, sensazio espirituala bat zan, baita definizioan arabera, nik ez diot espiritu bat esaten, porque nun de repente sinistu batean, baino oso berez eta ondo eta lasai sentitzen zea momentu hortan, eta baita ere konexio espezial bat munduarekin, momentu horrekin, ez dakize, eta bai sinisten dut pasatzen dela, baino nik sinisten dutela dana, hori dana, zelula, molekula, no seke, bat esplikatzea dagola. Eta esplikatuko degula, esplikatuta dagoela. Meditazioaren bentajak eta zen egitea, eta hoi danak benetakoak dira. Oain, esplikatzen saiatzen egea, zein dan horren atzeri dagoen biologia, ez da? Zegatikan behar dugu hori. Lehen esan dizutena esatezun adibide hori. Arrazoi evolutiboak. Arrazoi evolutiboak, zergatikan hori hain ondo sentitzen digu, eta zergatikan horren bila igandero. Batzuk joten di igandero por obligación social, beste batzuk porque les hace sentir bien, beste batzuk por ez. Bai. Eta oain gauden momentun gauza bat utzi da,
espiritualitate hori o religiona utzi da eta ze hartzen egia, ezta? Igual aldatu degunak ez Instagram, las redes sociales da no sé qué, igual pertsona bezala kaltegarrigoa da. Igual siniste hobia eta dana da soziedade bezala. Ez da niko ez dakit, nire soziologoa, ez dakit. Baina hori utzi egin dugu eta ezin balin bagea bizi lasaik onel ez dakit eta ondo bizi naiz jakin gabe, tarte hori zenekin betetzen degun gizartentzako oso garrantzitsua dala irutzen zait. Leno esan dizutena bi gauza, bigarren esango dizut, zeon Natureko edo letter oitako bat, karta oitako batean azaltze zan, emakumeak nola esaten beha zintzileri ezala eta utzi egintzula industria juteko. Eta bere arrazoia zan, etzala komodo sentitzen ez jakitekin. Eta, orduan, esketxet gustatzen ez jakitia. Eta horregatikan, ju naiz korporazio handi batetara, dana reglatuta da, ez dakiza egiten den ere lana, eta jazta. Eta, batzuk esan dizuna, kontrakoa pasatzen zaizu, ez da, kuriosia daukazu, eta zerbait ez dakizuna ikusten dezunean eta ikertzea daukazunean poza ematen dizu, edo zerbait berria esaten dizutenean batematek aurkitu dula, baita ere poza ematen dizu, ez da, hori, ezagit biologikamente nola esplikatzen dan, o espezien abantzatzeko, aurreatzeko sortutako zerbait izan, batzuk ezuen behar dute horrelakoak, metoda segitzen dituztenak, eta beste batzuk izan behar dute gauza berrik asmatzen dituztenak, ez dakit. Osa, danantzako balio duen esplikazio bate oso zaila da, porque danetik egon behar du gizaki bezala funtzionatzeko, ez da? Bueno, honekin jarraituz, halako azalpen universalak lortzea ez da batere erreza, eta behar bada ez dira beharrezkoak, garun bakoitza, burmuin bakoitza ezberdina da, hor daukagu burmuin anistazuna, izugarrizko anistazuna, eta bakoitzak ezberdina da. Hor, anistazun horien barruan, interesgarria da ikustea zelan, dauzkagu anistazun batzuk direla nolabait ikusten ditugula naturalak, honek pentsatzen du ezberdin, honek musikarako hobeagoa da, honek behar bada hori zuk aipatuzu, kiroletarako oso ona da zenen eta oso harin dauka bere prozesamendu, ikusteko prozesamendua eta barrez da. Baina gero daukagu beste batzuk, eta adibidez daukagu TEA, autismo arloan edo ezberdintasunak, daukagu beste ezberdintasun batzuk behar bada ondorio nolabait osasunarako ondorio txarrekin, eskizofrenia, bipolar eta alakoak. Baina gero baita ere dauzkagu beste batzuk orain dela gutxi arte patologia bezala ikusitak izan direnak, dislexia, disgrafia alakoak, disabilities, ez da, nolabait zerbait faltatzen zaizula, baina hasi gara hauek ikusten beste modu batetara, nolabait abantai batzuk eduki ditzake dislexikoa izatea, eta disabantai batzuk, ni dislexikoa naiz eta konturatzen naiz gauza askotarako desastre hutsa naizela, baina nolabait beste gauza batzutarako uste dut nire burmuina nahiko ondo funtzionatzen duela. Kostatu zait pilo bat hezkuntza arruntan aurrera jutea, baina gero nire eguneroko bizitzan esforzo extra izan da, igual ondo etorri zaizu beste gauzako beti iteko, ez dakigu. Behar bada bai, baina irakurri ditut orain dela gutxi, artikulu batzuk aipatuz, behar bada sormena, kreatibitatea eta horretarako dislexikoak, burmuin dislexikoak egokiagoak direla, nola, abantai batzuk badaude, beraz, evolutiboki mantendu egin dira. Zergaitik, entxinako klanetan neuroanistazun hori, mota askotako burmuinak egotea, onurako, taldearen onurako eta gizaki persona horren onurako izan da, eukidu
erreproduzitzeko aukera gehiago, eta horregaitik seme alaba gehiago eduki ditu, eta horiek mantendu indira. Beraz, uste dut, ideia polita dela pentsatzea anistazun guzti hauek interesgarriak direla, nolabait, noski, zure osasunerako kaltegarri badira, orduan ez hainbeste. Baina zelan ikusten du zientziak? Ze uste dut horbaita ere ikuspuntu desberdinak daudela, batzutan edo klasikoa da hori trastorno bezala ikustea, gaur egun aldatuz doa edo? Bai, a ber, berriro, ez naiz esperantzen dudan, ez dakit, guk dislexia bai tratatzen dugu, eta dislexia tratatzen dugu arazo bat izango balitzake bezala pertsonantzako, porque pertsonak dislexikoa dianak normalian edukazioan lan gehiago daukate, eta orduan lagunduko bagenieke ondo irakurtzen, behan edukazioa ere hobeto jongo litzateka, ez da? Porque zuga dibidez, zintzilera izan zea, eta aurrea ondo juntzea, baina beste jende asko petxatzen dute tontoa naiz, eta ingo dut beste gauza bat. Eta dislexia ez dago korrelazionatuta inteligentziarekin. Ez dago. Osea, zu daukazu dislexia bizerik edo ez, eta zu tontua edo listoa. Ez dago inungo loturarik bien artean. Baina ikastolan, bai, porque ezin balen ondo irakurri, akaso da, porque ez diolako buruak ematen, baina ezin du ondo irakurri, berdina pasatzen da, ez dutena ondo irakurtzen, asmatzen dioten arte, dana borroso ikusten du, porque umeak ez dute ondo azaltzen, ez da. Torun pentsatzen da, pues, geldoak diela, o lo que sea. Torun, guk egiten dugun lanan, ingurun horren, aterki horren azpin daudekeo, nahi bat zuen horrekin bukatu, eta kontatuko ez dut pentsatzen duten diversidadiana, porque oso gizarte bezala oso interesantia irutzea, ez da. Baina, dislexian baron da, guk nahiko lan egiten dugu dislexiakin, oraindikan da aterki termino bat zabalegia, konturatzen egia zabalegia dela. Porque klase askotako dislexia daude, eta origen ezberdinak edukitzia dauzkatenak, ez da. Eta nik esango izuten bi adibide emango izkitzut, nola sozialki bat da Inglaterran diagnostikatze bolimatzen zuten dislexia zenekala, eskubidea zenekan ikastola berezita juteko gobernuak ordainduta. Ez bazizun inorrek zertifikatzen, ikastola publiko normala, orduan zona pila batean, azaldu zian, ez dakiz zenbat dislexikoa, venga, jarria zu badala, ez da? Orduan, ez du ondo irakurtzen, orduan jo nimero de laguntza espeziala behar dut, porque ikastola honak zian, eta orduan Inglaterrako, ez dakit, provintziko, kondaduko, ez dakit nola dian, kendu egin zuten dislexia, ez dugu onartzen, ez da existitzen, eta jazta, arazoik kentzeko, ez da? Eta bestia, handikan esangurra txugua dana irutze zaitena, Italien pandemin ondoren utzi egin zuten dislexikon testak egitea. Zegatikan, etzian ikastola juten, urte bat edo galdu zuten, eta danak zian irakurtzaile txarrak. Ez dislexikoak zialako, entrenamendu gutxi edukizutelako. Bai? Orduan, utzi egin zuten, da guen ezagit berriro asidian edo ez. Porque azkenian egiten dian test gehienak, dia test psikotekniko bezala irakurtzeko phonological awareness, no sé, egiten dia test pilo bat, eta esatezu, bueno, puntuazio normala, baina puntuazio gutxigo eman dau, orduan dislexikoa da. Bueno, baina eskarrazoi asko egitea daukate. Zerbait burmuinen ezberdina daukazula lotuta, eta orduan hitzak alrebes ikusten dituzula o lo que sea, edo ezin dituzuna konbertitu hitzak soinuetara, eta orduan ez zaizu lenguaia sistemara iristen, edo teoria asko daude, eta igual ez dira teoria ezberdinak, eske klase ezberdina asko daude zergatikan hori pasatzen zaien, ez da? Eta, bueno, hortan gabiltza. Baina batez ere, lehenkoan egun ginen genetizista batekin, eta erlazio genetikoa dauka baita ere, dislexiak, kasu gehienetan. Italiko asuntotan esan duguna, seguro ez ez. Daude eta egin dituzte pruebak,
bizki monozigotiko, ovulo berdinekoak dianak edo ez, eta ovulo berdinekoak dianakin, asko zegio perrezitzen ez du dislexia, ez dianakin baino, bilak ingurumen berdina edukita ere, ez da? Orduan, komponente genetiko badago, ingurumen zea badago, baino komponente genetiko horrek igual era ezberdinetan manifestatzen da, biologin, eta gero ere ezberdinetan manifestatzen da, ez zuela ondo irakurtzen. Baina igual zure klasia, beste baten klasian oso ezberdina da, ez da? Eta hortan segitzen deu, baino jakiteko, adibidez, diagnostiko on bat emateko, imaginatu burmuina begiratu den ikuste du, bai, eskeka konexioik ez dauzka ondo. Ez berdina dauzka, por lo que sea, bai? Edo, nola beste abantaila batzu dauzkan, zuk esan dezuna, nola beste abantaila batzu dauzkan kreatibogoa diala, o lo que sea, rekursoak hartu berra izan ditu hemendikan, irakurtzeko erabiltzen dugun tokitikan, eta orduan dauzkar beste klase bateko rekurso gehiago. Ez dakigu, eta neuroimaginakin orendikan hortan aigea, baina biomarkadorek edukitzia badauzkagu, orduan ez dakotzuzatik testa egin berrikan, ez da, saltzen baina urtetara gaude hortara iristeko. Eta batez ere hori, hainbeste anistazuna dagoelako? Dislexia barruan bakarrik? Dislexia barruan bakarrik hainbeste da, orduan oso zaila da, eta gero batez ere guk egiten ditugun gauzak gehienak dia talde mailan. Hartzen duzu dislexikoak, eta dislexikoak nola dia testa hontan gaizki atera dutenak, hartzen dituzu kontrolak, testa hortan normal eman dutenak, eta burmuina konparatzen ditugu. Bueno, igual asko daude, ez dutelako ikasi, besteak ez dakize, besteak ikasi badak, orduan oso zaila da, eta gero, guan ja, bueltatuz anistasuna barrun, eta onuragarria da, no ez, ezta? Gure mundun, zuen betxatzea baietz, zure muestran tamainua, 10 pertsona ikusi, edo 100 ikusi, edo 1000 ikusi, gauza ezberdinak dauzkatzu ateratzek, eta normalian nahi bali maezu pentsatu mundu guztien olagean, inberko litzake danak neurtu, ezta? Gero estudio gehiago daude, jende gehiago hartzen nahi diena, eta ezberdintasun gehienak desagertu egiten dira, anistasuna oso handia dalako, bai? Orduan, uste ikusi berdala finago, abidez, UK Biobank izenon esperimentu batian, 1.000 pertsona, ez da izan bat eskanetzen nahi dian, eta pasada da. Eta, resulta guzti ikustetuzu, eta estudio genetikotan bezala hasieran, hemos encontrado el gen de no sé qué. Nik esan dizuten hasierako el voxel de la timidez, eta esan den hori bezala, ez da. Gaur egun ja hori ez da, existitzen. Gaur egun da, gen hau nola interaktuatzen duen beste ez dakitzen bat genekin. Eta oso poligenetikoa, baita. Oso poligenetikoa da. Gen asko bat harremanak eta sortzen dituzten proteinen arteko harremanak. Hoi da askoz ere komplexio, guneiko genukena baina askoz ere komplexiko da, ez da. Eta guain, pasako du, opinio esan dezuna gizartea. Nik uste baietz, eta esango dizu zegatikan uste dute baietz, baina opinio bada baita, goatzen naiz, guen dela 25 urte karrera bukatu nunean, lagun bat, juntzan klinika universitaria lan egitea, bihotzan taupadan taupadak eta neurtzea, hoi da. Porque, eta berriro ez gaur egun nola dan, baina teoria zan, bihotza balima dukazu oso regularra, hiltzorin zaude, ja. Izan behar du kaotikoa, bihotzen taupadan ritmoa, baina ez arritme batian bezala, derrepente azkar dola, baizik eta zutani orain, izan beharko luke, aldaketa txikin kaotikoa, porque mundua kaotikoa da. Eta derrepente eroritzea dauka ezagitze osua, eta orduan, zuk egun behar dezu prestatuta reakzionatzeko instante bakoitzean, ez da? Hoizan teoria horren beak erabili nahi zuten gaixoentzako markadore bat bezala ikuste, ostra, ari da normaltzen, orduan gaizkitzen nahi da o lo que sea, ez da? Baina idea da interesanti, ez da? Burmuina ere suposatzen da aidala gauza random o aleatorio pilo bat egiten, porque eozi momentutan soinu altu bat egotia dauka, edo zebait puskatuko da, eta bestela bihotzeko atake bat eko genuke, ez da, orduan, eta derrepente inberko genuke mikrosegundu batien zuten korrikalden hemen suge bada olako,
gu prestatu egon behar dugu bai fisikoki eta bai mentalki hori egiteko. Orduan, hori estrapolatzen bali badu gizartea, eta gizartea nola evoluzionatzen, orduan nola ez dakigun ze pasako dan, tribu batea eta mugitzen guazti, klase ezberdinetako jendia edukitzea, hori laneko taldetan eta ere berdin esaten da, ez da, anistasuna kulturala edo izakeran eta talde lanak hobeak egiten ditu, ez da, gizarte bezala zergatikan ez luke hola izan beharko, ez da, zuk esaten zuen neurodibersidadea, baina baita ere balimagia espezie bat bakarrik egiten duguna jan eta gero geneak reproduzitu, reproduzitu egiten gea, hori da gure objektiboa, orduan bere zegatikan existitzen dira homosexualak, ez da? Suposatzen da, pertsonak liberatzeko lana ez egiteko, onuragarria ezala, gizarte eta baita kreatiboa diala, o lan gehiago egiten dute, o lo que sea. Ez dakigu horren evoluzion zergatikan hau pasatzen da, porque berez objektiboa alima da geneak reproduzitzea. Ugaltzea, edo ez duke zentzurik izango, baina ez da horrela. Eta ez da horrela, orduan anistasun hau dana ongietorria da, eta nik uste gizartentzako ona dala. Baina, opinatika total, ideaik ez daukat. Baina, estudioak ateatzen dianak gerogotak erakusten dute hori, ez da? Igual nahi bali maezu, hemendik honea azkar jun, igual behar zutanak berdinak ez da gizoela, baina ez bali makigu zer etorriko dan, eta urruti junei bali madegu, hobeto eukitzia orduan baita, zergatikan dago dislexia evoluzionatu da, ez dakigu, porque ez dakigu gaina pentsatuz irakurmena orain dela oso gutxi sortu zala evoluzioan, ez da oso gutxi, orduan beste zerbaitekin lotuta egon beharra dauka, ez dago irakurketakin, evoluzionaki pertsona batzuk edukitzia gaizki irakurtzen duten ez daka sentidukan, ez zarako existitzen irakurketa, ez da? Baina beste gauzatzuk bai existitzen zian, orduan beste zerbaitegatik handa guk ez dakiguna. Eta eskizofreniatu idana gaixotasun bada, edo anistasun bada, gizartatzako ona dela. Gaur egun sufrimendu handia behantzako, baina garai batian, sortu zanean, onurak edukitzea zauzkan, imaginazio irikitzen zulako, posible da. Bereziak, bai, hor baita irakurri indut hori eskizofrenia aztertu dezakegula, gizartearen beharren arabera, eta ikusi dezakegula eskizofrenia batzuk positiboak, eta beste batzuk kaltegarriak. Eta orduan, eta hor inguruna guztiz aldatzen du bat ala bestea zein den positibo, zein ez den positibo, ez da? Baina, kontestuak ematen dizu, kontekstuak ematen dizula. Aldatzen du hori guztia. Bueno, anistazuna bezarkatzen dugu, bai sexuala, bai anistasun garuna anistazuna, bai biodiversitatea oso positiboa bezala ikusten dugu, eta jakintasuna baita ere bezarkatzen dugu, gustatzen zaigu. Jarraitzeko, dirudienez gure garuna, gure burmuina, bai deko predisposizio bat gauzak predezitzeko. Egiten duena denbora guztian da nolabait aurreratu zer gertatuko den, ez da? Horretarako... Hala ematen du bai. Modeloak egiten ditugu burun, hoi baita ere da lotuta esan dizutena bihotzan da randomizazio horrekin baita ere, ez dakigu ze pasako dan, egiten dugu predikzio bat, suposatzen da, eta zientziak ematen du, eta denbora guztien egian minimizatzen guk predizitu deguna, eta ikusten deguna, pasatzen nahi dana, eta ni guain ez dut predizitzen, animali bat hortikona edukitzio, baina pasatzen balima da, burmuinak igual alerta hundi bat emango dit, porque nahi zoi predizitzen nahi, ezta? Eta hori oso beharrezkoa da, alerta hori edukitzia. Danadia modelo, ematen du burmuina beti modelo egiten dara, eta dijoala aurretikan, gure aurretikan. Eta hortik bi gauza, alde batetatik, predizitzen, aurreratzen ditugun gauza hori, gertatuko den, ala ez, hori, predikzio hori betetzen ez denean, gauza berezia, arraro bat gertatzen denean, hor ikasketa gertatzen da
askotan nolabait ezberdintasun hori dela eta ez da, emozioa, horri ikasten dugu alakoak ikasten dugu gehiago, ala? Nik uste baietz, porque azkenian zu predizitzen nahi balimazea, zure konexio guzti dodolako preparatuta hori predizitzeko, ez du inoiz esperako suge bat etortzea, lehoi bat etortzea hemendikan, ez da? Behin pasatzea bat zait, bigarren gualdin, eukiko da hori hor, hemen zurekin eserita baliman hau, behin pasatzitzaian, igual bi aldiz ere pasako da, porque nire buruñeko konexioak aldatu egingo dira hori kontutan hartzeko, pasa izan duzalako, behin pasat bali bada, bi aldiz pasatzea badauka, ez da? No, bai. Eta gero bestea dirudienez, aipatzen dute, predikzio horiek egiten ditugula, baina baita ere gure munduaren interpretazioa. Hau da, bakoitzak daukagu gure interpretazioa, bakoitzak ezberdina, baina antzekoak, nolabait. Eta esaten aipatzen dute, baita ere zientziaren divulgazioan eta baita ere zientzilarien iritzi eta ikerketan oinarrituta, guk jasatzen ditugun estimuloak zentzuen bidez, adibidez, argia, fotoiak dira, dira estimulo fisiko-kimikoak, ez da? Baina burmuinak egiten duena da mundua sortu. Gure gorputzeko estimuloien jasotzerakoan eta kanpoko estimuloien jasotzerakoan. Sortzen dugun mundu hau da pelikula bat bezala. Eta pelikula hau nolabait pentsatzen dugu, errealitatea da guztiok nolabait nola esaten dute pelikula konsensuada, no? Guztiok antzeko pelikula sortzen dugunean hori deitzen diogu errealitatea? Ez dakit, porque hor sartzen da baitare kontzientzian deitzen dana filosofia dela kontzientzia ez du soft problem da hard problem definitzen dute filosofoak, ez da? Eta hard problem da kualia, esaten dietena da, zuk gorria ikusten dezunean, o zuk hau ikusten dezunean, zuk barron sentitzen dezun hori nere berdina da edo ez, ezta? Eta ez dakigu, porque hain personala da, ezin dugu konparatu, baino ez balitzake antzekoa izango, sozializazioik litzake posible izango, ezta? Leno, hitz batekin, espirituali edo hitzakin egon geha hor, ezberdin esan nahi ezberdinak ematen dizkiogula zuketanik, ez da? Berdina litzake, hemen zutenik ez nuke adostuko maibeltz baten ondoan eserita gaudela mikrofon baten aurrian hitz egiten ez nuke realitatea antzekoa ikusiko, litzateke posible izango komunikazioa. Hor, esperimentu bat daude, hor guk izan ditugu, entrainment, hitza berdin da baino da, zu jarriko bat zenuke EEG kasko bat, eta nik EEG kasko bat jarriko banu, zutan hitz egiten egin bitartean, zure eta nire onda zerebralak sinkronizatzen hasten dira. Eta komunikazio hori hobetzeko, ez da? Eta posiblemente beste teknika batekin gehiago ikusi izango baenu, gauzak gehiago sinkronizatuko zian, ez da? Ulertzeko, eta bilok bate hitz egiten oteko, eta hori dana. Osa, burun barreko pelikulak antzekoa izan beharra dauka, eta horretik kultura ezberdinetako jende asko etortzen den, sensibilia ezberdin asko daude, hitzak ezberdin ulertzen dira, otxura ezberdinak daude, baino zentzutatik datorrena antzekoa izan beharko luke. Baina ez beti, daltonikok dianak eta fotoiak datzen frekuentzik bere burmuinak era ezberdin batea interpretatzen ditu, ez da? Edo sinestesia dauzkatenak eta zerbait entzuterakoan kolore bat. Kolore bat ikusten dute. Entzun beste gunean sinestesia daukan pertsona bat, bere izena entzuterakoan ez dakit zeintzua pizten da, ez dakitzen usaina edo usaintzarra
Bai, eta pentsatzen, bueno, aldatu beharko nuke nire izena, ze bestela, entzuten duen bakoitzean, usaintxarra sentitzen dut, edo kolore iluna, edo alako oso interesgarria. Oso interesgarria. Baita, jendezko, zenbakik eta memorizatzeko gaitasun dauzken askok, hitz eta bihurtzen dituzte eta pelikula bat asmatzen dute, porque beak ez da hitz egiten nengo baliake bezala, eta orduan, justu atzo, onginen hitz egiten proiektu batetaz eta nola egin, eta adibidez, burmuineko zati bat guintesetu duena aktibatu egiten, ez da? Zergatikan aktibatzen da hau, benetan irakurketa eginen, ez da? Irakurtzen egianean, hitzak entzuten egianean, erabili egiten dalako eta erabili egin beharra daukagu ulertzeko, prozesatzen ari da hori informazio bat hartzen du, ekartzen du, lo que sea, eta behar dugu orientatzeko, edo beste parte bat aktibatuta dau, eta nola dana konektatuta daun, kableekin edo tuberikin bezala, aktibatu egiten da, baina konektatuta daulako, sin más, baina berez ez dugu bihar. Orduan, sinestesian horrelako zerbait da, ez da? Konektatuta dau, aktibatu egiten da, baino ez zu nahi dezulako osanaia daukalako, ez da? Konexio bat daukazu, aktibatu egiten da, eta sentitu egiten dezu, o kolorea, edo usaina, oso interesante da. Hor gure konektoma egongo litzateke, adibidez, konektoma arrunta, hau da, gehienetan gertatzen den konektoma, ez du izango loturarik usaina eta koloren artean. Baina behar bada sinestesia daukan pertsona baten konektoma, hor daude sare batzuk sortu dira burmuinaren bi gune horien artean. Edo kontrako hori ez dakit, kontrako hori izatea badauka. Zuk eta nik konektatuta daukau, baino supresoriak ondo funtzionatzen dute eta ez duzten nasten seinaleak, eta beste pertsonan kasuan ez dute ondo funtzionatzen. Ez berdin funtzionatzen dute, eta garrantzioa negatiboa eta zientzi idazten degunean baita ere, beti pentsatu berako, ezberdina, ez dakatzen digan txarra edo hobia izan berrikan, ez da? Kasu egiten igual hori ez da pasatzen, ez dakigu. Aipatu dituzu supresoreak, ze gure neuronak ez daude bakarrik hor komunikazioa bultzatzeko, baita ere gelditzeko. Super garrantzitsua, atentzioa aipatu duzu lehen, hainbeste estimulu dauzkagu, gelditu behar ditugu pilo bat. Ni bain ez banitzake gai izango zure konversazioan gaitagoetan banitzake landariari begira edo ainoari begira o lo que sea, ez genuke elkarrizketa hau izango, ezta? Eta berdina pasatzen da memoriakin. Memorizatu behar ditugu garrantzitsua dian gauzak bakarrikan, eta azture bai. Garrantzitsu ez dana, garai baten igual garrantzitsu izan duzana mantendu egin behar da, baina beste ez balimakigu galtzen, ezin gara bizi. Eta kasuk badaude pertsonak, ezin ditutena gauzak aztut. Esaten dizu, nuntze unden, dela 27 urteko astearte baten atxelen hemen. Eta daukate dana, Borgesek dauka ipui bat, ez dakit no sekien, el memorioso. Eta beti asko gustatu izan duzitzaian, arazo izaukan ezin zuen ezer aztu. Eta ez dizu bizitzen uzten. Izugarrizko arazoa. Izugarrizko arazoa da. Eta orduan, memori txarra dauka, memori ona, tarte baten barrun balima daukazu, pozik egon, porque bizitzek da funtzionatzen uzten balima dizu, txarra edukitzia, ona edukitzia bezain txarra da, ez da? Ni adibidez, izenak, desastre utza naiz, gainera ezagutzen dut pertsona bat, eta izan daiteke nirentzako garrantzia daukan pertsona bat, eta izena eman da gero, milisegundo batetan aztuta. Eta nik uste dut, nolabait nire atentzioa ez dago inoiz izenan, kontzienteki orain bai, esaten dut ezin dut izenago aztu. Baina nolabait ez bana hor prez kontziente izen hori gogoratzeko, ez dut gogoratuko, zergaitik nago pertsonaren beste gauza batzuk. Nola mugitzen da, arpegia, ahotsa. Zer esaten duen, nirentzako goiek dira garrantzitsuak. Izena baino. Eta orduan, atentzion oso garrantzitsua da, berriro esan dizut, atentzioz desistitzen, azkeneko esan zuen, gezurra da, berriro da, ze atentzio klase, gero eta gehien nola dakigun, gero eta asko zere zehatzago izen barrakazu, zehazki zertaz hitz egiten egian jakiteko, ezta? Baino,
atentzioak pertzepzioa aldatzen du baita ere. Ordan gu egiten dugu lana, pues, lana visualki egiten dugunean zu balima zaude a ver, nola esplikatu nuke hau. Burmuineko zona visualeko neurona batek prozesatzen du parte hau, eta beste batek hau, eta beste batek hau, gure kasun boxelak dira, baina neuronak milaka konexio dauzkate, baina berez ni guain zure gizketan nahi balima naiz, hemengo parte hau neurona batzuk prozesuko dute, eta hemen erdin dagoena detaile gehiokin etidan, ez da? Baina nik forzatzen balmen nire atentzioa landare horretan, hor badaki landare badaola, eta forzatzen balmen neuronak gehiago hartuko ditut hori prozesatzeko, eta orduan ez da kanbio aldaketa biologikoa, baina bai, da neuronak beste lan bat egiteko kontratatzen dituzu, hartzen dituzu, ez da, orduan atentziona asko ikasten da, porque bizitzeko, dana bezala, memoria gabezin gabizi, atentzio gabezin gabizi, eta dia prozesu ematen duenak oso basikoak dianak, baina zure munduan percepzio eta dana aldatzen dutena eta aldatu dezakezuna. Tontzuk esan dezuna, zure burua fortzatu beharra daukazu, izenan atentzio hartzen, porque zure burmuina ja daukazu jarrita, beste gauza batzuta fijatzeko, ez da? Interesgarria. Eta baita ere, bueno, askotan bezaten dut joan, bizitzako hainbeste gauzak astutak dauzkat, ne kuadrillako lagunen batek, gogoratzen du guztia, txikidanik ginen hainbeste anekdota gertakizun, bidaia hau beste kotzeren giltzak galdu zenituela, ez da izer, ni harrituta geratzen naiz, baina, karo, ni bizinaz, 21 urte baino gehiago atzerrian, ez da zenbat herrietan, hiritan, herri desberdinetan, esperientzia hain desberdinak, jende berriak, beraz, nik uste dut, ahaztuen dituzu gauzak, ez daukazulako tokirik, osea, el saber se ocupa lugar. Nik uste baietz. Esaten duna burmuineneko amarra erabiltzen dan mito hoi, aberdia bengoz kentzen den, porque burmuina beti dau a tope, ez erregin gabe balima zaudere, dana konektuta eta martxan dau beti. Eta el saber se ocupa lugar, baina baita ere, potentzia erabiltzen aizean zea hori, probablemente analogia egingo dugu energia egin, ez da? Esaten dute, deporte egin behar da, ez da egiz energia gastatzeko toidana. Deporten igual 300 kaloria o kilokaloria, lo que sea, gastatuko dituzu, baina bizik egoten bakarrikan milaka gastatzen dituzu, ez da? Torun jaten dezun gehiengoa da bizik egoteko bakarrikan, porque bizik egoten haigea milaka gauza egiten burmuina berdin da. Zu bizik mantentzen bakarrikan gastatzen du ez da gizen bat energia, eta daukagu extra txiki bat, deskansauta zeudeo, aktibogo gauza gehiago pentsatzen, baina aldaketa txikik dira konparatuta bizi mantentzeko zenbat lan egin behar duen, ez da? Eta horretik, nego amarra ebailtzen da, bueno, ez. Ez da, dugu eskarren sartzen dezunean, resting state esperimentua da, ez egin ezer. Gu normalen egiten dugu esperimentu, ezta? Sartu hemen eta botoi bati eman hau ikusten dezunero, irakurri hitzauek eta ez da gizerrekin. Hori da normalmen tarea bat, ezta? Baina beste askotan esaten da, zu hor barrun egon ikusten gurutze bat, eta o ezerrez, o lo que sea, eta neurtuko dizugu burmuina. Eta orduan, burmuina beti dago aktibo. Eta orduan ikusten dira, sare, default mode network da, por defecto ezerrein gabe zaudenean, aktibatuta azaltzen dian burmuineko partiak. Ez dakala igual ningo zer ikusika, baina gubizik mantentzeko ikusten dian zeak. Eta gero dela inoiz ezerrein gabe. Engo zea pentsatzen gaur afaltzeko ze jarriko dut, edo erosketak behar ditut, edo kotxe estropatu zaito, beti zaudet zerbait pentsatzen, baina esaten dugu horri, nola ez nahizein neurtzen zeiten naizean, dana da ruido kognitibo o burmuina martxan dagonian neurtzen ditugun sareak. Eta danok dauzkagu sarea oso antzekoa dana, baina baita ere bakarra. Osa, da, nola esate da, huellas daktilares edo berdina da. Danok suposatzen da, gure modo defekto burmuineko nola konektatzen dian gauza guzik ezerrin gabe zaudenian bakarrak dira baita ere.
Osa, zu jongo bazina guain eta mendikan eun pertsona neurtu, zu berriro joan eta zu zeintzean detektatu izango genuke ikusita zure burmuinez errin gabe dagonean zer egiten dagoen. Hor zarata kognitiboa aipatu duzu, nolabait gaur egun gure gizartean, gure bizin moduan, arriskutua, ni sentitzen dut nire buruan, hor nago beti gauzak aurreratzen, eta nolabait momentua bizitzea, gorputza sentitzea, hori ahaztu egiten duzu. Eta horretarako mindfulness eta lakoak erabiltzen dira, gainera baita ere adibidez Inglaterrako osasun publikoan eta erabiltzen dira, beraz evidentzia badago zientifikoa eta hor zarata kognitiboak nolabait kaltegarri izan daitezke, ez da? Osea, egiten ditugun predizio guzti horiek abantai evolutibo bat daukate, baina gure gizartean gehiegi... Problema da, gure gizartea ez daukagula segundo bate libre, danon mobila daukau, eta balin dauzkagu 10 segundo, gure pentsamentukin bakarrik egon partez, hartzen dugu, nola entretenitzen gehan doi. Parra egiten nuen, porque lehokan humorista usted inglesa, irlandesa ez da egin nuazan, bidealiziaten mobiletikan baita ere, bere komediko zea bat. Eta esatetzen, hau da, mindfulness, nik txikien itzanean, autobusen ordu erdi ikastolara, mindfulness. Juten itzan ez dakitzena, mindfulness. Komuneakak egite guten naiz, mobilik gabe, mindfulness. Vivir el momento, sin eukigabe entretenimenturik, eta ez dakiz ez da, eta txiste bezala kontatzen zuen, baina egila da. Eta gaur egun da, leheno ordu bete segidun irakurtzen egoteko arazorik etzenekan, oan ja, dana nola inmediatoa dan, pasatzen diagoi minutu, da, ostra, beste zoet egin beharra daukat, ez da? Nei bintzat pasatzei zaitoi. Eta gan, ila 50 urte dauzkat, baina gaur egungo gaztiak txikitatikan otxuta daudenak mobilakin eta idana, nik ez dakit nola garatuko dian burmuinoik, eta ze arazo ikiko txugun etorkizunean, igual arazo partez, dana onure izango da, ez dakit. Ezberdin izango da. Hoi badakigu, porque guri ja afektatzen diu, egon geha 40 urte mobilikan gabe, eta afektatu iten dio azkenengo 10 urteutan, orduan, lehen esan duguna ez da, ezin dugu txikitatikan burmuinak aldatu danok izateko hobiak eta ez dakiz eta gizarte hobetzeko, bai, baino txarture bai. Orduan, ez dakit zer... Horregako ikerketak egin beharko genituzke, niri baita, harrituta geratzen naiz hainbeste ume txiki mugikorrekin ikusterakoan, pantailanen, azken batean teknologiak abantai asko ekarri ditzaket, baina baita ere arazo asko sortu, ez da? Eta baita ere, kasu honetan, neuroteknologiak baita, ez da? Osea, neuroteknologiak asko aurreratu dira. Zer zentzutan, neuroteknologia? Neuroteknologiak, adibidez guk egiten dugu, biok elkartean egiten ditugu tailer batzuk, nun gazteak sortzen dute eskur robotiko bat, erabiltzen dituzte etxean aurkitu dituzun egur zati bat, eta, saiatzen gara erabiltzen material birziklagarriak eta kompostagarriak. Eta konektatzen dute elektrodo batzuekin, daukagu gailu bat, programatzen dugula, eta orduan horrekin eskur robotika mugitzen dute, adibidez dron bat egaz egin, bideo jolas batekin jolastu, baina bakarrik garunetik bidaltzen dituzten pulkada elektriko hauekin, jasotak, ez da? Zurekin egin genuen esperimentu bat Nextman deituriko gailu batekin, irakurtzen du zure kortez bizuala, eta orduan pantalla batetan, behar da azalduzuk, zelan funtzionatzen duen? Irakurtzen du, lehen esan dugu elektroencefalograma, osea, EEG makina hori, ez da, eta hori da, Nextmind da parte bat dela EEG domestiko bat. Orduan, burmuino oso irakurri partez, irakurtzen dizu kortez bizuala, V1 esaten dena, area visual 1 esaten dena, eta
nahiko potentzia dauka, seinale gehien irakurtzea dagoen burmuineko partea hori da, zona bisuala da, gehien irakurtzea daukaguna. Orduan, jartzen balin badezu frekuentzi batean, pantalla batean, etiketa bat mugitzen, azkenean zure kortez bisuala ere egongo da frekuentzia horretan vibratzen o lo que sea. Eta EEG hori neurtzerik badauka. Entrenatzen balin badezu, behar jakitea badauka, ez da ezer ikusten nahi frekuentzi badetara, edo frekuentzi mantxo bat ikusten nahi da, edo frekuentzi azkar bat ikusten nahi da. Orduan, hori detektatzen dut, zuko horri programatu egiten duzu. Frekuentzia mantxo bat ikusten ari balin bada, nahi du dronak egan egitea. Frekuentzi mantxo bat o azkar bat ikusten bali madu, nahi du drona esku bat ajutea, horrelako gauzak. Eta horrelako computer brain interface o interface pertsona ordenagailua, horrelako gero gota lan gehiago egiten nahi dira, esan dezuna besoana, metak, Facebook o metako atera du pulsera bat bezala, detektatze dituna baita ere, zure esku movimentuk, zer egin nahi dezun, eskurik gabe, o pantalla ikutu gabe, edo teklatu ikutu gabe, interaktuatzeko, realidad virtualeko antiajukin, o lo que sea, ez da. Eta nik hor esan nahiko nukena da, porque hor batzen naiz, NextMind hori esplikatzen eginen nian, jendea etortzezan galdetzera, eta esplikatu nun Pint of Science izena duen zea batian, zuen BBK Live egintzen duten horretan, dena. Eta galdetzen dizute, baina nola funtzionatzen da? Zu pentsatzen bali maizu, dron gora, dron eskubita, dron bera, eta ez du hola funtzionatzen. Hoi, nik ez dakit inoiz iritsiko gehan horretara. Pentsamentuak burmuinen nola banandu dauden, dekodifikatu alizatea zurze pentsatzen aizean oraingo zientzia fikzioa da. Guain, zuk zebait motorrea egin behar balima dezu, hau esan duguna bezala visuala dala directamente seinale hoi kapturatzea hoi da egiten egian, ez da? Zu pentsatzen dezea besoa mugitu o mugitzen dezu muskulo bat, eta orduan irakurtzia badaukagu, seinale hori nola mugitzen nahi dan. Baina lehenago zu pentsatu inberri izan dezu, ni nahi dut hau mugitzia, hau mugitzeko besoa mugitu behar daukat, besoa mugitzen dut, eta da, interfaza bihatzak izan partez, beste toke batetik hartu degul, ez da? Baina pentsamendu irakurtzeko hori ez gaude oraindik arron, eta ez dakit noiz iritsiko gehan, goz da sin horizonte temporal, hori da... Baina adibidez, EEG honen bidez, hori, aulki elektriko bat kontrolatzea, alakoak egin dira. Bai, baina dependen nun jartzen dizuten, eta baina oso instrukzio espezifiko dira, baina ez dute inoiz pentsatzen, aulkia aurrera jutia, nire eta aulkia aurrera jutia. Hori, zu pentsatzen aizea, hori ez du funtzionatzen. Orain arte egin dutena UCSF, Universidad de California, San Francisco egin zuten esperimentu bada, hizkuntza harrapatu alizatea, baina baita ere zan motorra, seinale motorrak harrapatuta, inoiz ez pentsamendukin. Hori ikusi egin dut, implante batekin, nola avatar bat sortzen dute, eta avatarrek, hizkuntza galduta duen emakume honen, avatarrek hitz egiten du, bera bezan nahi duena. Eta seinale motorrak harrapatzea, oso utila da, baina beldura handia ematen duna da, pentsamendu irakurtzeko makinak, porque hor berak ez bali manu duitzegin nahi, ez duitzengo, eta makinak ez du ezerre harrapatuko, eta avatarrak ez duitzegingo, ez da? Zure gogon kontra, ziren egan neuroetika, zure gogoan kontra pentsamendu irakurtzeko hori da ez dana. Eta zu nahi izan da ere. Nahi izan da ere, normalen traduzitu behar daukazu zerbaitetara seinalia irakurtzia al izango dana. Horrek ez du esan ez gana iritsiko, nik ez dakit ideik ez daukat. Hainbeste informazio personala sakabanatzen dugu sare sozialetan, mugikorraren bidez eta abar, baina nolabait ikusten da, edo agertzen da, baita ere neuroteknologia hauek hauen abantaiak, baina baita ere arriskuak. Eta hor, adibidez, Rafael Justek, zientzilariak,
dauka TED Talk bat, nahiko oso interesgarria, honi buruz hitz egiten, eta berak Brain proiektuaren barruan konturatu dira, asko aurretu direla teknologia hauek. Exito bali madukagu, ze arazo ekiko ditugu, ez da? Hori nolabait zientzia eta humanitateak lotu behar ditugu, hainbeste adibide dauzkagu gaur egun, nun lotura hori galdu dela eta arazo etikoak ez ditugu aurrerago ikusi. Baina ez iruditzen dela berdina, Isaac Asimovek esan zunean robotan hori izta, no vas a hacer daño, no vas a no sé qué, daude eta hau dantzekoa, baino neuroteknologikin, eta berdina pasatzen da modifikazio genetikokin eta hori dana, CRISPR-ekin eta hau dana, aurrena daukau teknologia eta pentsatzen dugu, eta beti ongo dira pertsona txarreako erabili nahi izango dutenak, inteligentzia artifizialakine, diskusio hori da, batzuk usten dute izango dela ez dakize baino botere txogua, hori da galdera, baina beste da nola erabiliko dan, eta badakigu bihar ez duten pertsonak erabiliko dutela. Hori, porque beti pasa izan du da, eta pasako da. Orduan, horren kontra nola protegitzea daukago, ez da? Hori da... Hor baita, elkarrizketa hori eukitzea beharrezkoa, eta muga batzuk jartzea. Zientzian jartzen ditugu mugak bezala, ezin ditugu gizakiak klonatu, halako mugak jartzea, nolabait beharrezkoa eta frogak eta evidentzia jasotzea. Seguru zeude ez dagoela laboratorio bat ez dagin nun gizakiak klonatzen, esan nahi zut. Oki genuen txinatarronek. Txinatarronek esan zuen intzahuela, eta berriro dago laurategi batetan lan egiten, ez? Halakoak gertatuko dira, baina gutxienez neurri batzuk jartzea. Jakin behar dago, ilegala dela, edo ez gaudela doz, eta orduan harrapatzeko aukerek ibarko luke, eta garantziona hitz egin behar daula. Uste dugu ona daula, ondo daula, o txarto daula, eta zerbait jarri, gain gauzak egin berrik dia, normalian aurrena etortzen dianak, aprobetxatzen dute legeak jarri baino lehenago, nahi duten egiteko, ez da? Eta hori hitz egin behar dago horretaz. Eta erakutsi, ikastetxetan, ikaslei, gaztei, honi buruz hitz egitea, ze beraiek, belaunaldi berriak, neuroteknologiak egongo dira merkatuan. Ez dakit ikusi dizun OpenAI-ko zuzendariak inbertitu duen enpresa batian, aidala kriptomonedak erregalatzen irisa honen alde, irisa irakurtzeko, eta orduan base datos kristonak egiten nahi dira, erabiliko dituztenak, diru egiteko, seguro, o auskalo zertako. Informazioa, dirua. Dirua, gazteek informatu behar dira, ez egin hori, bazpare. Igual, ona balima ingo dezu, ez da? Baina, berantzako nahiko garrantzitsua balima da dirua emateko hartzeko, balioa badauka. Eta seguruenik uste dezuna baina asko ze gehiago, ez da? Doan diren gauzak, kontuz, eta gainera ordaintzen badizu. Interes asko daukatela beak hori edukitzeko, ez da? Gauzoik bai erakutsi behar diala, bazpare ez egiteko, ez da? Berdina pasatzen da 23-23 eta hori danak. Analizi genetikoa. Baina eske ja zure datu genetikoa dauzkate, zertako, ekituzte ja data breach, lapurketa batzuk, eta ez dakigu, ze pasako da hori danak, hitz egin egin behar da, arriskuk jakin egin behar dira, eta geho, ikusiko dago, ez da. Analiz genetikoa nik egin nuen New Yorken bizi nintzenean, Brooklynen zegoen laborategi komunitarioan, biologia, bioteknologia laborategi bat irekita gizarte guztiari, eta hor astero, hor voluntario nintzen, eta, ez astero, baina hori hilabetero edo egiten genuen halako froga horiek, eta ni behin batean parte hartu nun. Zein da ezberdintasuna? Guk egiten genituen esperimentuak, hau da, gure laginak hartu, PCR-a egin DNA mitokondriala hori handitzeko, sekuentziazioa bidali genuen gure ADN hori, eta gero plataforma batetan irakurtzen genuen,
Eta gu ginen horren jabeak. Zure datuna. Guk egiten genuen. Bakoitza bere datuna. Eta, bueno, ni biologa naiz, baina hor, hainbeste gazte eta heldu etortzen zireten, hoi egitera, biologia molekularra laborategian lantzera, informazio hori jasotzeko. Eta hori beste eredu bat, nientzako askoz ere politagoa, interesgarriagoa. Askoz hori enpresai eman baino. Eta, bueno, gainera, datu interesgarri bat, hor dirudienez, hemen iparraldean bizi zen emakume bat izan zuen mutazio genetiko bat, orain, Jesus aurretik 3.000-5.000 urte inguru, mutazio mitokondrial horrek, nik daukat, eta dirudienez euskaldun portzentai altua. Dauka berdina, suposatzen da emakume horretatikan datorren... Oso interesgarria. Behar bada, hainbeste gauzak aipatu ditugu, behar bada, bi galdera purtsu bet, filosofikoak baina neurozentzatekin erlazionatutak. Alde batetatik, zuk uste duzu gure garuna kapaza dela edo zen gauza ulertzeko edo jakiteko, edo limitazioak, gure garuna limite batzuk dauzka, eta gauza batzuk ezin ditugu ulertu, eta behar bada inoiz ez ditugu ulertuko. Era bat usten dut, ez gala, limitazioak dauzkagula, gauzak ulertzeko. Eta zu pentsatu behar daukazu zientzia eta matematika eta abantzatu gehienak, gizartearen ze porzentai txikia daukan gatasuna hori ulertzeko. Beste porzentai handi badau, inoiz ez duna ulertuko hori. Bueno, igual behar dezu entrenamendua urtetakoa toitena, baina berriro da, leheno Mesitaz itzen dugu, ni Messi bezala ez dut inoiz jolastuko, berdin da zenbat entrenatzen deten, ez da? Eta berdina da, gauza komplexoak eta ulertzeko eta hori dana, gauza batzutan limiteak badaude, no? Orduan, iritsiko bat den, igual kontzientzia ulertzeko ez gai inoiz izango, nik ideik ez daukat, Ideik ez daukat, ez dakit zer dan, ze izango izan nahiko komplejo, baina ja, gaur eguneko gauza asko daude, ja ez daukaguna gaitasunik nik ezin ditut ulertu gauza batzuk, igual beharko duk ez dakitzen mantenuen, baina mesina berdin bezala irutzi zait izango litzakela. Ados nago, eta elkarrizketa hau beste lagunekin, zientzilariekin, eta iritsi ezberdinak daude, eta batzuk pentsaten dutela, gai garela edozein gauza ulertzeko, jakiteko. Nik ez dut uste. Eta bigarrena, nolabait evolutiboki gizakiak, dauzkagun desberdintasunak beste espeziekin, beste primateekin, eta hainbeste gaitasun berriak ditugu, ez? Da, teknologia, zientzia, eta hainbeste gaitasun berriak lortu ditugu, neokortexa hau eta, evoluzioan sortu diren aldaketa hauei esker. Baina baita ere ikusten dugu, eta espetxaten gara superheroeak bezala, alako gaitasunak eukitzea izugarrizkoa da beste bizidunekin konparatuz. Antropocentrismo. Bai, antropocentrismo da, baina nolabait beste bizidunak izugarrizko gaitasunak daukate, ekolokalizazioa, baita ere beraien arteko hizkuntzak, katxaloteak eta izugarrizko gaitasunak. Baina guk bereziki daukagu gaitasun hauek. Ez da besteak pentsatzeko besteak guk hobeagoak garela, baina superpotere batzuk badauzkagu. Bizidun guztiak daukate, bakteriak eta baita ere. Gure superpotere hauek nolabait, eta ikusten dugunean zein egoeran gaude, inguruneari begira, aldaketa emergentzia klimatikoa, toksikoak, mikroplastikoak, arazo soziopolitikoak, ezberdintasunak, gudak, gainera armamentu zenbat eta poteretsuagoak, eta arrisku gure espezia desagertzeko arriskuak, eta dauzkagun teknologia berriak, IA, bioteknologiak, neuroteknologiak, oso poteretsuak,
aintzinako teknologiak betaurrekoak hobetzen zuten ikusteko aukera, baina ia aldatzen du guztia, ez da? Nolabait potere hauak daukagun gaitasun berezi hau ezin ditugu kontrolatu gure eskutik kanpoz juten dira eta nolabait evolutiboki oso egokia izan den gauza bat moldatzeko, ugaltzeko, edozein planetako edozein tokian bizitzeko gure aurka bihurtu daiteke? Jakingo duzun bezala, ideik ez daukat, eta opinioa zein izango dan, optimistak izan beharra daukagu. Porque ez dago inungo komponente teknikorik edo hau egia izatea zegatik ez dan izango, ez da? Gaitasuna badaukagu hau dana kontrolatzeko. Baino geho gizartezuk esan dizun hain ezberdinak eta dauden beste korronte ezberdin ezakitun nundi datu zen ze pasako dan horrekin danakin, nahi hau bat optimista izatea pentsatu, porque gerrak atzo entzian gerrak hemen ingurun, ez da? Eta etzakaten zegatikan gerra hauek egun biharrikan eskuzabaltasun pixka bat edo zentzudun pixka bat ukiko genuke, eta poteretzu batzuk dirua edo podere irabazteko gogoa ez balukete edukiko, ez da? Ordu nik ez dakit. Gaitasunekiko bainuke identifikatzeko ze persona klaseek ematen gaituzten horrelako kasate ikastolan detektatuko bagenituzke eta aldatu edo kartzela sartu txikitetik handian ikan, igual hobeto evoluzionatuke, baino ez dakit. Porque igual baita ere onura batzuk ekarriko ditu baita ere ambizio horrek edo podere ikitziak baita ere gauzak lortzen ditu, ez da? Ondo bideratu ezkeroz. Gizarte balima dauzka danak apatikoak izango baliake, ez genuke zerre lortuko, ez da? Baino horrelako jendeak ondo erabili ezkero oso onuragarriak dira gizarteantzako, ez da? Orduan, galde egiten bali meiazun bi ume dauzkat, espero dut beak egumeak edukitzea eta optimista izen behar daukau, porque ez bali egiten ez da ezin dalako. Baina azkenian leheno propiedad emergente eta zitze egiten egon gezta. Eta horrelako gizarteak pertsona individual asko gizartea sortzen dutuz, eta gizarteak ja beste era ezberdin bat eta konportatzen da, ezta? Eta ze aldaketak eta ze korrienteak egoten dira gizartetan eta soziedadetan sortzen dian gauzak sortzeko, ezta? Ze aldaketak egon behartzuten, beti adibide berdin erabiltzen dugu, baina Alemani batian, Hitler bezalako pertsona bat jarri izateko, eta gaina potere iristeko, eta gaina ez dakiz, ezta? Dia korriente historiko batzuk, pertsonak banaka hartuko balimazen ditu, igual esplikatu ezin dianak, baina gizarteko korronte batzuk eta kontekstu narrabatzen balima dituzu, igual esplikatzen dianak. Ez dakit, berriro, nahiz onta dedikatzen. Baina oso interesanti dutzi zait, eta nik gaur momentuan beldurtuta balimanago gizartea etorkizunakin, da ikusten dielako korronte hauek bire txarretik dijoaztila, ez da? Balore txarrak eta potentziatzen, eta esatezu, ostras, komunikazioa enbede danok gehiago jakiteko, eta lehenok informazioa gutxi batzun eskuntzego, noain danon eskundago, eta erabiltzen nahi da, para el mal, esaten dan bezala, ez da, enbede para el bien. Gauza hauek, nahi beldur pixka sortzen diate. Baina espero dut bideratuko ditugula lako baten eta inteligentzia artifizialak ez diate beldurrek ematen gaur egun dauden bezala, a no ser que esaten duten inteligentzia artifizial general sortzen dan arte. Igual guk entrenatu alizatungo dugu inteligentzia artifizial bat guk ulertu ezin ditugun gauzak ulertzeko eta guri azalduko digutenak, hortan optimista izan behar dago. Osa, nik bai uste burmuina limite badaukala, igual lortuko ditugoek onerako erabiltzeko, eta idana, optimista beti, baino realista eta alerta bebai, porque, zenba gauza, igual gu gazten ginean gauza asko okerrago zeuden, baino bide optimista hobetzeko bide bat bezala ikusten zen, eta gaur egun igual jazartu ingat orundana beltzago ikusten dugu, baina gauza asko aldatu dira eta direkzio honean ez dihoaztinak, ezta? Aber nola evoluzionatzen duten
gauza hauek. Optimista, realista, baina baita ere aktivista, zientzilariak aktivista izatea, zer utzen zaizu, gaur egun hainbeste zientzilari, batez ere klima aztertzen dutenak, ingurumena aztertzen dutenak, bioaniztasunaren hori, hainbeste espezien desagerpena aktivistak bihurtzen dira, ikusten duen oso arriskutsua dela ikusten dute. Izan beharko ginateke apurtxo eta aktivista baitere. Nik uste bai ez, eta gero gota jende gehioi esplikatzeko gai zeanan entzuk dakizuna, orduan suportzen da movimentuko la sortzen diala, ez da? Berriro, gutxiki ginen ian kambio klimatikoan eta ekologiana, eta ez duzu botako kotxean olilloa plaian, ez da? Zentzu pixkatekin, baina gaur askoz ere urrutiko eskala global batea mugitu da gazteen jakinduria baita ere asunto hauetan, ez da? Gaur egun agendan dago, eta bakigu zergatik egin behar ditugun gauza batzuk, eta bakigu mundua aldatzen nahi gehala, eta hori dana, ez da? Orduan bai, nik uste aktivismoa, esatea, esplikatzea, eta garrantzitsua dela, eta batzuk kambio klimatiko ez dakite, beste batzuk burmuinetaz, beste batzuk biologietaz, beste batzuk beste gauza batzutaz, eta azkenian gero eta gehiago zabaltzen balima da jakinduri hau, ulertu nahi dut hobia izango dela. Zientzia kaleratu, hori da gure helburu bat, aurritz zientzia kaleratzea, baita ere zientzia komunikatzea, datuak eta evidentziak eta opinioak zergaitik ez baita ere aurkeztuz, eta herritar zientzia lantzea, hau da, gonbidatu dezagun herritarrok zientzia proiektutan parte hartzera modu aktibo batetan, baita ere zientzilari bezala, ez profesionalak, baina zientzilari partaide bezala, ez da, garrantzitsua. Ja bukatzeko, zientzia hobetu dezakegu asko, uste dut. Asko. Horra doz gaude baita ere. Eta autokritika behar dugu. Gainera momentu honetan zientzia arriskuan jartzen dituzten lider politiko batzuk nolabait zientzia zalantzan jarriz eta halako pertsona ez egokiak ingurugunea kontrolatzen eta alako Trumpekin ikusten ditugun negazionistak eta osasun administrazioan osasuna eta inguruna kontrolatzen. Zer aldatu beharko genuke, zein da bereziki pentsatzen duzun gauza pare bat edo? Oso galdera ona eta zabala da, eta oso luzia. Baina gaur egun zientziakin daun incentibo sistema, adibidez, ez dago ondo. Zientzia nola publizitzatzen dan eta nola finantziatzen dan, eta hori dana asko hobetu al izango litzateke, baina etzeko problemeka ondinetakoa da incentibo sistema. Trampa batzuk azaltzen dira, eta da inzentibatu da zaudelako, azkenian ez da garai batian bezala zientzilerik zian aberatzen semeak denbora libre askokin eta kuriosidade askokin, eta orduan berdintzitzaien, ez da. Gero eta gehiago zientzilerik langileak dira baitare, eta behan bizitza pertsonala eta karrera pertsona eta karrera zientifikoa nola batu jakin behar da baita ere, orduan incentibo negatibo asko daude, hemen hau ez ba nahiz oso, trampa hau jartzen badet hemen ez dakize, lortuko dut posizio bat, eta orduan jaba solatatuko eta jazta ez da. Hoi batetik berdina lortzeko proiektuk eta dirua lortzeko azkenian nigoatzen naiz Ameriketako naukan jefiak esatezun, astero bialtzen zuten revista bat, ez da? Eta revista guzti dira, kantzerra konponduko dugu, ez da giz asmatuko dugu, Martea jungo gara, ez da? Prensa amarilla, ez da sensazionalismoa. Baina, zan unibertsidadeko
periodiko internoa. Bai, Baina hala ere, danak, eta ez dezuka, nere garaian, o paper bat saltzen dezu, edo proiektu bat saltzen eizanean, nola saltzen dezu, marketing gehiagi, ez da? Ez dezu, nere garaian, hau pasako bazan, pertsonek zintzetik kanpon egongo zan. 30 urte esaten egin, 30 urtean. Egin behartzen nun, gutxi prometitu eta asko eman, ezta? Eta gaur egun erabat inbertitu dago, asko prometitu eta oso gutxi eman, ezta? Porque zegatik asko ze kompetitibo dago, asko ze diru gutxik dago, eta hor arazo handi bada, nola sartu zertan. Orduan, aida sortzen zientzia asko esaten da, zientzia basura, inorek inoiz ez duen irakurrire ingo, porque publikatu egin behar dalako, eta publikatu beharko litzako, ez baita ona esateko balima daukazu, ez da, ez bestela karrean ezin dezulako, porque jende asko behar da lan on bat egiteko, ez da. Hoi, beste lagun batek esaten zuen, igual soluzio bat izango litzakela, zure bizitza osoan, 10 paper dauzkatzu publikatzek. Eta hori izango da, tu legado para la historia. Zuk ikusiko duzu, zure espazio hau, zertan erabiltzen dezun. 10 gauza txar jarri nire moituzu, jazta. Orduan, ez dakit, publikazion sistema konpondu beharra dago, eta gero, zientzilarien soldata eta bizitza horire konpondu beharra dago, porque saiatzen geha kontatatzen jendiat ezin dugu, porque industrien 3-4 aldiz gehiago ordaintzen dute, eta oso zaila da bizitzea Donostin egiten den lana, zientzilerin soldatakin, eta ez pentsatu etxea oso eta familia eduki eta hori dana, oso zaila da. Eta Euskal Herren gauzak egiten nahi dira, eta hobetzen ari da, Iker Baske, eta nolako iniziatiba asko daude, oain dela 15-20 urte, ez ziren existitzen. Orduan, orain nahi duen esango dugu, baino asko zero beto gaude, eta pentsatuz hobetzen jungo dela, eta horretarako horrelako zientzia divulgazioak eta garrantzitsu iritsi zait, jendiak ikusteko zer egiten dan, zer ez dan egiten, ze zaila dan, zenba kostatzen dan, zenba denbora ematen duen zientzia ona egitea. Eta hortako tramposo asko egon izan du dira, oik ejemplarak izan beharko genuke hauek erditik kentzen, sistemak hobetzen horiek etzeko. Eta beste gauza badao, honekin bukatzen dute, lotuta honekin, gaur egungo zientzilari zar askok esaten dute, baina askok, eta gauza handik lortu dituztenak, gaur egungo sistemakin, beraiek elituzketela lortuko, garai berak bizitza osoan lortu dituzten abantze eta igual hartzen egea jendeak oso esanguratxok izan dienak zientzian, ez da? Porque garai batian zientzirea balimazinean lana segurtatzenekan, etzen un diru asko kobratuko, baina nahi zeun egiteko gaitasun izango zenun, da orduan kreatibo eta libre askatasun handia zagoeten nahi zutena saiatzeko, eta 1000 intentutikan 10 gauza kristona sortzen dira. Gaur egun proiektu guztia hau egingo dut, hemen hasiko naiz, hemen bukatuko dut, hemen ez dakize, emaitzak hau izango dira, onurak hau izango dira, ez dakigu. Zientzia da ez dakiguna, eta ez dakigu ze topatuko den. Esate bali maizu ze topatuko deten, zertako balio du. Orduan, mundu guztia berdin egiten nahi da sobrebibitzeko eta bizializatzeko, eta orduan zientzian kalidadia edo aurkikuntza garrantzitsuak ematen du asko mantxotzen nahi diala. Eta ematen du hori dela, orduan hortako beste soluzioak aldetu dizkatzu, ez da? Nik ez dakizkit, baina ematen du en vez de urtero revisatu edo proiektu, esan, dauzkatzu 5 urte. Tori dirua, asilanian, da ikusiko dauzenekin. Slow science, ez da? Slow science. Hemen adibidez, podcast honetan egiten dugun bezala, lasai hitz egitea, prisa barik, ze askotan irratian edo telebistan 10 minutu dauzkazu gauzak azaltzeko. Slow science bultzatu behar. Ja, bukatzeko azken gauza gonbidatu guztiei eskatzen diet. Honi deitzen diogu neurotontakeriak, neurotxorradas, ez? Neurotontakeria, parkatu ekotxorradas, ekotontakeriak. Eta horiek zer dira, guk gure eguneroko bizitzan egiten ditugu gauzatzoren bat gure eragina ingurunean txikitzeko. Adibidez, ni bizikletaz nabil, poza ematen dit, izugarrizko poza, pilo bat gustatzen zait bizikleta, eta erabiltzen dut mugitzeko ez daukat kotzerik, adibide bat. Gari zein da zure eko txorrakeri bat, adibidez? Zaila. Bai, zaila da, porque... Entonces gauzatzo izan daiteke,
Bai, reziklatzia eta horrelako gaudea errexak, ez da? Esaten dizu deiteko eta egiten dezu. Eta jazta, eta aztu egiten zea. Baina zerbait ezberdina egiten detena, asko pentsatu beharko nuke zer izango litzateken. Ezberdina dalak, ez duna egiten mundu guztia, ez da? Ez da ezberdina izan behar, izan daiteke gauza arrunta bat. Ja, ez dakit, ondartzen hauenian tablakin ikusten maiet gauza bat flotatzen, normalen hartu egiten dut etxera emateko. Bale, surfalaria zera? Bai, baino remokin. Padel. Orduan batzutan olatuk hartzen, da beste batzutan, jutentzea bueltat ematea. Eta aurra saltzen dira barkutetik botatzen dituzten gauzak, normalen hartzen dezu, etxean ematen dezu, eta etxean basura botatzen dezu. Ekotontakeri gandina. Oso ekotontakeri. Arroketan bilatzen dezu, esaten joa gazte jendia, porque normalen gazte jendia izaten da, egoten da lata bateaten eta tabakoa, eta uzten dizute hor arroketan, hartu eta etxe ematen dezu, ez kejatu gabe, gazte jendia ez dakizten nola leiket, eta etxe ematen dezu. Horrelako gauzak bai iten dituztela. Ez da intontakeri, bai, uste dute, nik baita, basoetan edo itsasoan topatzen ditu denean plastikoak eta askotan baita ere hartu eta zaztarrantzira bota eta oso interesgarria. Gari izan da, benetan, polita elkarrizketa, mila esker etortzea gaitik. Eskerrik asko gonbidak. Eta, beti zaude gonbidatuta, geratu dira gor gauza batzuk, behar bada urrengo batetan elkartu gaitezke berriro. Mila esker. Eskerrik asko zuei.